Zailtasunak ere zailka daitezke, mantxa gorri bat itxasoan zabaltzen, berde eta urdinaren kontrakoa da. Azaleratzen den ura ezagun da, kolore zahar bat. Otoitzak ere sailka daitezke, ez neurtzeriak sailka daitezke, esperantza eta haren falta ere, mantxa gorri bat itxasoan zabaltzen, berde eta urdinaren kontrakoa da. Azaleratzen den ura ezagun da, kolore zahar bat. Ilargian da laru, ezer ezan mila moduz islatzen da entzun, beldurrak edonor profeta bilakatzen du. Eman bide Euskal Herria irratiari! Euskal Herria irratia. Inkestagileek galdetzen badizute, esan ozenki, Euskal Herria irratia entzuten dut eta harronago. Egin dezazun bidea. Planikop, zure konfiantzazko kopistegia. 50 urte baino gehiagoko esperientzia, hurbileko arreta arduratsuak. Askotariko lanak egiten ditugu diseinu grafikoak, plastifikazioak, kuadernatzeak, merchandising materiala, lumakartoiak, pegatinak, kolaxak, planoak. Zerbaitekin zalantzarik baduzu, aholkularitza profesionala zure eskura. Planikop kopistegia, Donibane auzoko San Alberto Magno kalearen 6an. Nafarlansaren lanera eramaten zaitugu. Baliabiderik onenak ditugu. Bilatzen duzun prestakuntza, nahi duzun aholkularitza, ekintzaletza bultzatzea, enplegu eskaintzak eta irtenbide profesionalak. Merezi duzun enplegurako duzun ibilgailua gara. Zatoz eta ezagut gaitzazu. Servicio Navarro de Empleo. Lo hacemos posible. Nafarlansare. Ahalbidetzen dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Iruñeko erdigunean, kafeniza, gosariak, bazkariak, afariak. Asteartetik larun batera bazkariak, izugarri gustatuko zaizun eguneko menua eta ardo naturalen karta dugu zuretzako. Eta ostegun arratsaletan, mokadutxoak, oholak, errazioak, fritoak eta giro aparta. Berriz, afaltzera etorri nahi baduzu, zatoz ostiraletan edo talarun batetan atzak miazkatuko baititu. Kafe Niza daztatuz gozatu, zatoz! Niza, Iruñeko erdigunean Gazteluko plazaren ondoan.
Ezagutu Caja Ruralen Disfruta Seguro plana. Babes handiagoa izango duzu aseguruak taldekatzean hilero ordainduz. Gainera, abantaila esklusiboak izango dituzu. Kudeatzaile pertsonala, orientazio medikoa eta telefono bidezko aholkularitza juridikoa, aisialdiko esperientziak, Gozatu bizitzaz eta gainontzekoa Caja Ruralen esku utzi. kontsultatu baldintzak seguros.rga.esen. Fama Living, ezagutzen aldituzu, ekonomia zirkularrarekin diseinaturiko gure sofak. Bizitza osorako sofak dira, osagarri guztiak, ordezkagarriak dituzte eta zorrotik osoki atera ezakezu, sakonera ezberdinekin jokatu eta eserleku bakoitzaren gogortasuna hautatu. Interesik gabeko finantziazioa 18 hilabetera arte, beak euskaraz hartatuko zaitu. Fama Living, Iratxe Monasterioa 43, zure sofa denda. Elurretan eskalatzen, eskiatzen, mendian ibiltzeko materiala segurtasun kontua da, egin apustu ziurra. Basati Kirolak, esperientzian oinarrituriko aholkularitza, Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Zure negozioari bultzada eman nahi diozu? Ekitaldi baterako deia zabaldu nahi duzu? Jarri iragarkia zurean, gurean, Euskal Herri irratian. Publizitatea bertatik bertara. Embutidos Arrieta. Basurde eta oreinaren txorizoa, txistorra, erreienoa, odolkia, artisauak gara. Embutidos Arrieta. Bilatu zure denda edo supermerkatuan. Embutidos Arrieta. Zubiri. Etxearen zaharberritzea, larrarekin noski. Kozinas Larran berriztatze lan orokorretan adituak gara eta zaharberritze osoaren kudeaketa egiten dugu. Sukaldea, komuna, egurrezko lurrak, leihoak, ateak, armairuak, neurrira egindako proiektuak norberaren beharretara egokituak. Badakizu Kozinas Larrarekin zure ametxetako etxea. Piztu Nafarroa Oinez, igande honetan urriak 20 denak zango zara Nafarroa Oinezen ospakizunera. Geroa bai guztion Nafarroa, guztion euskara. Mintzakide izen ematea ireki da. Animatu lagun artean euskaraz hitz egin, bizi eta zaletasunak partekatzera. Asteroko maiztasunarekin elkartuko gara, 4 kide, zaletasunak partekatzeko aukera, joskintza, mendia eta proposamenik baduzu, jarri gurekin harremanetan. Gainera, ekintza osagarriak, sagardotegia, erakusketak, poteoa. Animatu, lotxa galdu eta egizu euskaraz, eman izena mintzakide.eusen. Baratze bat nahi deizut egin. Oporrak amaituta eta lanera itzulita, ohikoa da nekea eta umore aldaketak sentitzea, oporren ondorengo sindromea da. Une honetan, elikadura osasuntsua eta osagarri zenbait garrantzitsuak izaten dira egunerokoari aurre egiteko. Garaia proposada hau, gure gorputza garbitu eta sasoian jartzeko, Ekiaeko denda Iturrama auzoan Fuente el Hierro 4. Beltz da sakonetik. Kirola egitea gustuko duzu? Itxaso karabanak, zuretzako diseinaturiko kanperrak. Mugari gabe bidaiatu nahi duzu? Autokarabanak eta karabanak. Adria Sanlibin eta Merimarren banatzaileak gara. Itxaso karabanak, eskirotzeko bigarren eskualdea industrialdean. 35 urte bizi eta bizimodu honetaz gozatzen. Orain 2024ko ereduetan deskontuak eskuragarri, deitu eta informa zaitez. Ezkaba asesoritza, elkartei, autonomoi eta pertsona fisikoei zuzendutako zerga eta kontabilitatea aholkularitza. Ezkaba asesoritzan gure bezeroen aurrezki eta onura mailako hobetzea dugu helburu. Urte askotako esperientziarekin, beti bezeroaren gandik gertu, aholkularitzarik onena emateko. Burlatan, Ezkaba asesoritza, asesoriezkaba.com. One, two, three, four. Euskal Herria irratian, Metrópoli Forala. Goizeko 9:00 eta
10 minutu dira, egunon, entzuleok, egunon metropoli foraldarrok, baina ez irrintzi dorretik, ez gure estudio nagusi horretatik, baizik eta baluarte jauregitik. Izan ere, gaur eta bihar hemen egitekoa da, sarean euskaraz izeneko jardunaldia, Euskara Bideak antolaturik eta intzuzen ere, Euskara Bidearen Nafarroko Gobernuaren babesletzarekin hemendik saio berezia eginen dugu, 9 eta 11 arte. Saio berezia diot eta ez irratsaio berezia nahita. Izan ere irratiz emanen dugu, FM-ko 88.3an ohi dugunez, baina horretaz gain saioa, irudi eta guzi, gozatzen al duzue bideo streamingen bitartez gure webgunean, euskalherriairratia.eus webgunean. Beraz, horre ere martxan jarriko ditugu jardunaldi hauen aztergai nagusi diren IKTak edo informazio eta komunikazio teknologiak horiei buruz badiar dute eta sarean euskaraz jardunaldiek. Zertarako antolatzen dituzten, zer eginen duten, bada berehala xeheki azalduko digute hori, Javi Arakamak, Euskara Bideko zuzendari kudeatzaileak, eta Inigo Martinezek, jardunaldi hauen koordinatzaileak, nola nahi ere aurreratzen al dizuegu 900 ikasle pasako direla jardunaldi hauetatik, horietako batzuk orain sartzen ari dira baluarte jauregi honetan, eta gure postu honen edo gure improvisaturiko platonen gibeletik igarotzen ari dira, uste dut Igor gure teknikariak dagoeneko irudien bat jarri duela gure bideo streaming horretan, orain sartzen ari dira aretoetan, eta esan bezala, 900 ikasle izanen dira, batxilergoko lehen mailakoak, eta haientzako 3 gune prestatu dituzte, hainbat tailer interaktibo eta hainbat gai mamitsu eta interesgarri bideojokoa, konparaziora, edo sare sozialak, edo aplikazioak, edo bideo mapina, edo beste hainbat. Gai asko dira, tailer asko dira, guzietan ezin sakondu, gauzak horrela saiatuko gara, halako irudi panoramiko bat egiten, eta zuei helarazten, ez da, begirada panoramiko bat euskarazko kultur digitalaren gainean. Gaude merezi duela, beraz berehala hasiko gara indikatibo bat, eta bagatoz Javi Arakamarekin. Sarean euskaraz, saio berezia, Euskara Bidearen babesletzarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Itxaron gelan sartu. Eseri. Enpastea zahazten alegindu. Eta euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon agerkaria. Une oro gaurkotua, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu. euskalherriairratia.eus. Beraz, esan bezala saio berezi egin behar dugu, 2 ordukoa Iruñeko baluarte jauregi honetatik, sarean euskaraz izeneko jardunaldien inguruan. 7. urtea da antolatzen dituena Euskara Bideak, eta zuzen ere Euskara Bideko zuzendari kudeatzaile Javi Arakama daukagu gurean. Egunon, Javi? Kaixo, egunon. Bueno, ikasleen artean igozara, ez da? Orain iristen ari baitira. Bai, ikasle eta irakasle ezagun eta lankide hoi batzuen artean, oso eroso, oso gustora. Ikusi dute besarkadaren bat ematen zenuela, bai. Bai, eta gustora gainera, bai, horitzapen politak ditut. Bueno, esan dugu, 900 ikasle, 3 gune, hainbat hitzaldi interaktibo, kontzertu, gauza asko izanen dira, Javi, lan handia, hau aurrera ateratzeko. Bai, lan handia da, eta gaur lehenengo ordutik, Euskara Bideko hainbat teknikari eta hemen gora eta bera ibili dira, zuekin batera, zuek madrugatzaileagoak izan zarete, baina lan handia da, baina zalantzari gabe merezi duen lana, ez? Jardunaldi hauek, zerbaitengatik errepikatzen dira urtero, lehenik eta behin parte hartzaileek egiten duten balorazio positiboagatik, bai ikasleek, bai haien irakasleek, baita antolatzaileek ere, edo kulturre sortzaileek balorazio positiboa egiten dute urtero, beti dago aldaketaren bat, berrikuntzaren bat, baina gu pozik gaude horrekin.
eta gero noski zerbaitengatik muntatu ziren, ez? Eta erantzuten diete, bueno, pues Euskara Bideko hainbat arlo estrategikoei, ez? Hor euskarari, zalantzari gabe, bai euskararen erabilerari, bai bueno, pues harremanean, baita sortzaile gisa ere. Eta, bueno, gero beste arlo batzuei, ez, lurraldetasunari, saiatzen gara eskualde ezberdinetara eramaten hau, gaurkoaz gain beste 14 herrialdetara joango gara, okerrez ez banaiz, noski, Gazteria, hor dago, nerabez beteta inguratuta... Une honetan bertan. Hori da, ikusten ari gara, dozenaka, eta noski ere digitalizazioa, teknologia berriak, orduan, bueno, hauek guztiak dira arlo estrategikoak guretzat, eta uste dugu nahiko ongi uztartzen dutela guztiek jardunaldi hauek. Hortik beraz, 7 urteko apustu hau edo arnas luzeko apustu hau. Aurrekoan Euskal Herri Irratian izan genuen Inigo Martínez berala izanen da gurekin, eta beraz zioen azkenan jardunaldi hauek bihurtu direla Euskal Herri osoan euskarazko kultur digitalaren erreferentziazko plaza. Bai, nik hori pentsatzen dut ere, Nafarroa mailan, Euskal Herri mailan ere bai, eta, bueno, hala esaten digute, bueno, leku ezberdinetatik, ez, deitzen digutenean, edo eskatzen digutenean, bueno, pues, iritzia edo aholkua, bueno, pues, Euskal Herriko leku ezberdinetan saiatzen direnean, ez, halako zerbait montatzen. Gure erronka une honetan bada zabaltzen jarraitzea, eskualde gehiagotara iristea, ez hainbeste baluarten egiten den jardunaldi begira, bueno, beteta daude aretoak eta iristen garen edo daiteken lekuraino, baina bai gustatuko litzaiguke, bueno, pues poliki eskualde gehiagotara iristen joatea. Aurrekoan, joan den astean Karrikiri dendan izan ginen, edo Karrikiri elkartean izan ginen, Xabier Karrikan, Jon Sarasuaren liburu baten aurkezpenean, Euskaltzaindiarentzat idatzi baitu, izkiriatu baitu, Euskararen gogoeta gunea izeneko liburua, eta horretan besteak beste, gogoeta asko egiten baititu, dio Euskara bezalako hizkuntza txiki batentzat erronka handia dela digitalizazioarena, besteak beste halako fragmentazioa sortzen duelako edukietan eta guzietara iristea euskaratik zaila delako. Zuk nola dakusazu erronka hori? Bai, ezin kontrakoa esan, ikusten ari garelako, egia delako, esango nuke, bueno, azken urte hauetan azkartu dela, bueno, pues, beti bizi izan den prozesu bat, ez? Telebista etorri zen eta bueno, zorionez, irratia ezen atzean gelditu, baina erronka handia izan zen, ez? Gero, telebista bera asko aldatzen joan zen, ez? Ez du zer ikusirik gaur egungo telebistak edo 80-ko hamarkadan egiten zena, ez? Internet, digitalizazioa, adimen artifiziala, argi dago, erronka berriak etengabe sortzen ari direla, gu oso adi egon behar gara, oso adi, aldaketa hauei, joera berriei, erronka berriei, eta gehien bat, bueno, pues, gizarte, gazteen nahiak, beharrak identifikatzeko, jakiteko, bueno, zer eskatzen den, nondi joan nahi duten, zertarako eta bueno, haientzat interesgarria izan daiteken produktu bat eskaintzeko, ez? Askotan, aipatzen da, sare sozialen inguruan, edo digitalizazioa hitz egiten dugunean, kontsumo arina eskatzen dela, baina egia da, oraingo bideo askok ezin dute eduki, ez dakit, ez, minutu baten iraupena, baina handiagoakoa, ez? Aldi berean badago sektore bat, bueno, produktu sakonak eskatzen dituena, eta hausnartzeko parada eta denbora eskatzen duena, ez? Ez dakit, zaila da, baina saiatu behar dugu denari erantzuten, ez? Eta zerekin, bueno, euskarazko kalitatezko produktuekin, kalitatezko erreferenteekin, eta nik pentsatzen dut, bueno, arlo nahiko txotan, gai izan garela orokorrean, Euskal Herriko instituzio publiko zein pribatuak gai izan gara ongi erantzuteko. Adibide gisa, bueno, wikilarien hori da, ez? Bueno, Wikipedian uste dut, memoriaz harinez, baina uste dut Euskara dela 19. hizkuntza, duela urte batzuk 40. zen, gero 30. Orain uste dut mundu mailan 19. Estatu hizkuntza batzuk, baina sarrera gehiago eta erabilera gehiago ditugu. 18. pixkate, kontestu emateko Italia da.
Hori da. Italierazko Wikipedia, nahi baita. Hori da, eta estatu hizkuntza batzuk, baina hobeki gaude, Norvegiara edo Bulgariarra, eta barrez. Guk hitzarmen bat daukagu, Euskal Wikilarien elkartearekin, aurten zuzeneko kontuak. Aurten ikusi dugu poz handiz, Nafarroko Unibertsitate Publikoak sinatu duela ere, hitzarmen bat elkarte honekin, eta uste dut hori da bidea, pizkatxo bat ikustea nondi joan behar dugun, eta non dagoen beharra, adimen artifizialaren kasuan antzeko egoera batean gaude. Orain gaitu sistema ari gara elikatzen denon artean, hilabete batzuk dara mazkigu, eta nahiko ongi doa kontua. Ez da erreza, baina hor egon behar dugu. Eta aukerak ere ematen digu digitalizazioak, ez dakit, bat adibide soil bat jarriko dut, baina Nafarroako gobernu bezala, askotan iristen zaizkigu eskaerak idatziz euskaraz. Eta zoritxarrez, oraindik departamentu guztietan ez dago behar bezain jende langile euskaldunik ez askotan euskara bidera, idazten digute itzulpen eske ez. Eta digitalizazioak eta dauden produktu berrien ondorioz, gai gara produktibitatea handitzeko eta departamentu gehiagori edo eskaera gehiagori atentzioa emateko. Ederki, eta bada bide bat, ez da, gazteak edo gazteitxoak gaur hemen direnen bezalakoak, erran nahi baita batxilergoko lehen mailako ikasleak euskarara erakartzeko, izan ere, bestelako erdaretan ere ibil daitezke sareetan, baina euskaraz egiten den hori guzi hori ez dute gozatuko baldin eta euskaraz egiten ez badute. Javi Arakama, argi geratu zaigu, jardunaldi hauen filosofia, zergatik antolatu duzuen, jarraian Inigo Martinezekin aztertuko dugu, zehazki zer eginen duzuen, bera baita koordinatzailea jardunaldi hauetan estimatua gure horbiltzeagatik. Eskerrik asko bai. Indikatibo bat eta berehala gatoz Inigo Martinezekin. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskarabidearen babesletzarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Euskal Herri Irratian, Metrópoli Forala. Eta hitzeman bezala, dagoeneko egin dugu aldaketa, joan zaigu Javi Arakama eta etorri zaigu Inigo Martinez, azken egunotan galtza bete lan ibili den gizona, izan ere sarean euskaraz jardunaldi hauen koordinatzaile nagusia da, motore nagusia, Inigo. Lehendabiziko galdera ezinbestean, dena ongi, izan ere orentxe zarataren bat entzun dugu, zerbait erori izan baliz bezala. Ez dena ongi, lanetan ari dira gure jardunaldiekin zer ikusirik ez daukan baluarteko beste kontu batekin, eta Bai, topaketak egin dituzte, nagusiki gaztelania batuan, eta azpiegitura zenbait biltzen ari dira gaur. 7 urte dagoeneko jardunaldi hauek antolatzen, lehendabiziko galdera ezinbestean, nola otu zitzaizuen jardunaldi hauek martxan jartzea? Normalki gertatzen den bezala, sekula ez da zerotik asmatzen, eta dola ja urte batzuk ikusi genitun toki ezberdinetan hasi zirela egiten jaialdi modukoak kultura digitalaren inguruan. Eta otu zitzaigun, aproposa izan zitekela euskarazko kultura digitalaren inguruko, hasieran egin izan zen jaialdi bat, izan zen beste formatu batekin 2012an Donostian. Eta, ongi atera zen asmakizunura, izan ziren 2 egun, ostiral eta larun bat osoak, jende guztiari hola zabalik, publiko zabalari zabalik, baina gero ez genion jarraipenik eman. Eta 2017an Euskarabideak eskatu zigun antzeko zerbait antolatzeko hemen baluarten, eta ikusi genuen, pizkatu oinarrituta Donostian izan genuen esperientzia horretan, egokia izan zitekela zuzentzea ikastetxeei eskola ordutegian, eta horren inguruko formatu bat asmatu genuen. Bistan da, errezetak arrakasta erdietxin duela, 7. urtea baita jarraian antolatzen duzuena, Javi Arakamak aipatu digu, ezta? Besteak beste etortzen diren gazteekin, egite dute gero inkesta eta ikastetxeekin, eta denak oso pozik doaz. Irudipena daukagu arrakasta horren
Bueno, oinarrian badagoela errezeta berezi hori uztartzea dituena, batetik formazioa bai, baina bestetik ongi pasatzea ere bai, ezta? Bietarako aukera ematen baituzue, hemengo mintegi interaktibo eta tailer interaktibo hauen guzien bitartez. Bai, hasieratik markatutako helburu nagusien artean bazen bat zela haiek ongi pasatzea goiz batez euskaraz. Izatea hori euskaraz bizipen polit bat. Eta hortan alegintzen gara, ez? Saiatzen gara urtez urte formatuari bizkat beti buelta bat ematen eta hobetzen, eta saiatzen gara alik eta praktikoen eta alik eta jolaskorrena edo izatea, haientzat atseginago izateko. Gero, badago kontu filosofiko bat, irudipena daukat horrek ere laguntzen duena, eta da, egitarauan, eskuartean daukazun, edo ekarri diguzun egitarau horretan zehazten duzuena, eta da, sare sozialak, aplikazioak, hori guziak tresnak dira, ez onak ez txarrak, gakoa da, erabiltzaileok nola erabiltzen ditugun. Esan edut, ez duzu aurre juzku bat egiten, esan ez, sare sozialak ez da gizzer dira, eta batzuetan helduen edo urteitsuen partetik irakurketa hori dago, ezta? Bai, gainera, guk ikuspegi kritiko bat daukagu eta transmititzen saiatzen gara teknologia berrien erabilpenen inguruan, baina kritikoa ez du esan nahi kontrakoa. Kritikoa esan nahi du, iruditzen zaigula, gauzak edozein alorrean buruarekin eta zintzu batekin egin behar direla. Eta hain zuzen ere, iruditzen zaigu, orain badago nahiko bogan, nerabek mugikorren erabileraren adina atzeratzearen kontua eta bar, eta hori bada eztabaida interesgarri bat, baina guretzat interesgarriena ez da ze adinarekin baizik eta nola. Eta gu beti jartzen dugun adibidea da motozerra. Sekula ez zenioke nerabe bati edo ez da heldu bati motozerra bat utziko oinarrizko azalpen batzuman gabe. Eta mugikorrekin, aizakigu zergatik, baina hasieratik ez da hola egin, eta hola gertatzen dira askotan gertatzen direnak. Behin eta berriz esaten ari gara, 900 ikasle etorri direla, behin eta berriz esaten ari gara, nahiko gainetik 3 gune izanen direla haientzako, ez dauka denbora asko, baina pare bat minutuan, nola labur bilduko zenuke, hemen izanen den, gaur eta bihar izanen den mugimendu hau guzi hau, zer nolako tailerrak, zer nolako mintegia, zer nolako jarduerak eskaintzen dituzue? Bai, azkenean hori, ikasle kopuru altuak maneiatzen ditugu, azkenean goiz bakoitzean 450 ikasle inguru dira, eta hori manifa bat da berez, gaina nerabeak. Gure paretik pasa dena. Bai. Eta orduan, egiten duguna da, 3 gune ezberdindu daude, bakoitzak dauka berezko egitaraua, eta pizkat egitaraua jasotzen du, jardunaldien isla, badago ikasaretoa, bertan daude 8 lantegi praktiko, non teknologia berrien inguruko teknika edo, alor ezberdinak ikasteko aukera daukaten, hori bai, ikasle bakoitzak lantegi bakarra egiten aldu soilik. Gero badago bigarren areto bat era izenekoa, erabileraren inguruan, hemen badira 2 hitzaldi motz bata pribatutasunaren inguruan sarean, eta bestea nola harremantzen garen saren bidez. Harreman sexuafektiboak adin hauetan oso garrantzitsuak. Oso garrantzitsuak, bai. 2 hizlariak primerakoak dira eta oso ongi egiten dute eta beti arrakasta handia izaten dute. Horietako bat izanen du gurekin jarraian, Maider Likona. Eta azkenik 3. aretoa jolas aretoa, eta zuzen ere aipatu den bezala ludikotasuna ere bilatzen dugu, eta hemen eduki nagusi aretonetan da egunean behin aplikazioaren edo zuzeneko lehiaketa da berez, egunean behinen finaletan erabiltzen den formatua da hemen erabiltzen dena. ETV-ko final handian erabiltzen duten sistema bera. Hori da, hemen maila hortan gaude, txantxa gutxi. Eta horten, nobedadea izanen da ere breakout joko bat, antolatuko diegula, breakout jokoak dira IES jokoen antzekoak, baina gela batetik IES egin beharrean, egin behar duzuna da kutxa bat irekitzen lortzea, giltzarra pozitxita dagoena eta bar. Eta beste nobedade bat aurten ere, izanen da ibilbediko ametxe deibaik emango duten kontzertua, eta bada ere sartzen dugun beste eduki bat, iruditzen zaigulako ere garrantzitsua euskarazko kulturak ere presentzia eduki dezan, Eta gero badaukaze gainera tailerretako bat bada, ezta? Musika tresna digitalekin nola sortu eta egia da, musika sorkuntza digitala. Lantegietariko bat DJ Makalak eskaintzen du, eta bada mugikorreko aplikazioen bidez musika sortzeko
aplikazio bat eta gero beste bat musika nahazteko DJ moduan. Ederki bada, oso ongi kokatu gaituzu, jauregi honetan, baluarte jauregian aurrera egiteko gure saioarekin, zizka-mizkan ariko baikara hirugune horien artean edo hirugune horietako adituekin. Beraz, oso ongi doan dadila guzia, Inigo, eta mila esker, horrelako harrera egiteagatik Euskal Herria Irratiari zuenean. Mila esker zuei, olako estaldura egiteagatik. Indikatibo bat eta bagatoz aditu horietako batekin. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskarabidearen babesletzarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Euskal Herria Irratian, Metrópoli Forala. Ez dakitzen baden bora daramadan hemen. Ez da inorreturriko eta eseri zaitez. Ez dakitzen baden bora daramadan hemen. Ez da inorreturriko eta eseri zaitez. Ez dakitzen baden bora daramadan hemen. Ez da inoiz inorreturri eta eseri zaitez. Eta esan bezala, azaldu dugu zergatik antolatzen dituzten jardunaldiok, azaldu dugu zer eginen duten jardunaldion barruan, eta orain jada hasiko gara zizka-mizkan mintegi batean eta bestean adituekin solasean hemen jorratzen dituzten gai mamitsu horien guzien inguruan, eta lehendabiziko gonbidatua, hartatuko gaituen lehendabiziko aditua, Maider Likona izanen da. Kaixo, Maider. Kaixo. Gisa elkartekoa, ze gisatako elkartea da zuena, zer da egiten duzuena? Bueno, gure elkartea, helburua da software librea sustatzea eta baita informatika eta komunikazioen arloan ikuspegi etiko eta olakoak ematea. Hor, sare sozialen inguruko tailerra egiten duzu, ezta? Erabileraren era areto horretan, sare sozialen inguruko zera, aipatu du filosofia bat badaukazuela, eta da, dioena, sare sozialak ez dira txarrak ez ona, kontua nola erabiltzen dituzun. Hori da, sare sozialak tresna bat dira. Gu gara erabiltzen ditugunak eta sareak guri erabiltzen gaituztenak, bai? Eta orduan gu horri buruz hitz egin nahi dugu, bai? Bi zatitan dago banatuta hitzaldia, lehenengo atala pizkat gizatiarragoa, bai? Eta nire aldea da teknikoagoa, osea, nola funtzionatzen duen internet eta nola jasotzen diren datuak eta nola prozesatzen diren. Edo beste modu batean formulatuta, ze arrasto uzten dugun, ez da? Ze arrasto digital uzten dugu, zera sare sozial horiek guziak erabilita. Gaztetxoei azaltzen diezu, baina kaso helduok ere beharko genuke, ez dakit oso kontziente garen, ez da? Errespetu guztiarekin, ez. Barkatu ez, atea horrela, baina... Bai, ala da. Ni komentario bezala, bai, daukagu, internet darama 40 urte, ez daukagu ohitura interneten ibiltzeko. Ez daukagu ez da esara zahar bat bera ere internetari buruz, adibidez, eta? Osea, non dago kaleko ezagutza hori? Oraindik ez dago, ordun. Aurrekoan Beñasar Asolak idatzi zuen berrian artikulu bat oso interesgarria zioena, eleberri, euskarazko eleberri garaikideetan harritzekoa zela, kultur digitala etzela azaltzen, esan dut sare sozialak ez zirela aipatu ere egiten. Bai, eta hori ez dauka inolako zentzurik, sare sozialak tresna bat dira gure egunerokotasunan guztiz txertatuta daudenak, eta ikasi behar duguna erabiltzen. Baina nire gustatuko litzaidake kotxerik gabeko hiri batean bizitza, baina ezin da. Orduan ikasi behar dut. Eta nola hartzen dute, hau guzi hau gaztetxoek? Bueno, denetarik euki dugu, normalan oso jatorrak dira, egia da, oso jatorrak eta parte hartzen dute, eta beraien komentarioak botatzen dituzte, beste batzutan flipatuta geratzen dira igual, eta bolondrez bat eskatzen dut, ez da pentsatzen, ez? Ni atarako nauzu pantailatik, bai. Bai. Eta pizkat, humore pizkat bait eman behar zaio. Esan diate, humorea erabiltzen duzula eta oso dinamika interaktiboak zer da egiten duzuna. Bai, eske, segurtasun informatikoari buruz hitz egiteko edo humorea erabiltzen zu edo, benetan oso aspergarria bihur daiteke, bai. Eta oso gogorra ere izan daiteke. Hori da, orduan, hori pizkat humorearekin eta adibide praktikoekin saiatzen naiz azaltzen, ze gauza egin leizken. Bai, interneteko adibidez, jakin dezakezula zure gurasoak etzen da.
Jarri guzu adibide praktiko bat. Adibide bat jartzen dudana da, ni asko erabiltzen dudana, bai, da mugikorra galdu. Ni mugikorra tengabe galtzen dut. Eta askotan da, etxera heldu eta mugikorraz daukat. Jo, eta non dago mugikorra? Jo, eta fijo kotxean. Bueno, txarrona da kotxera jeitzea eta mugikorra ez egotea kotxean, porque etxean utzi duzu. Vale? Nola ekidin, oso erraz. Etxera sartu bazara, mugikorra wifi-ra konektatu da. Jo, begiratu routerrean mugikorra wifi-an dago nala ez. Wifi-an badago, eta gaina, routerretik super hurbil baldin badago, segura eski sofaren atzean egongo da, eta horregatik ez duzu tapatzen. Baina behintzat ezara, jun kotxeraino, bilatzea total ez egoteko kotxean. Bai, hori da adibidez, wifi-aren erabilea bat, gauzak topatzea, edo gauzak eraikin batean kokatzea. Hortik aurrera, halako eraikinetan, baluarte bezalako eraikinetan baita egin daitezken pertsonen jarraipenak, bai? Zu wifi-tik mugitzen zoazen heinean, wifi-ra konektatzen ari zara, beraz, konektatu baldin bazara, lehenengo pisuko antenan, eta gero hirugarren pisukoan... Antenaz josita baitago, berritu dute sistema, hori kontatu digute, baluarteko lagunek, eta hartara antena mordoa dago, eta orduan, zein antenarekin konektatu zaren jakin dezakezu, zei bilbide egin duzun. Hori da, lehenengo pisutik, hirugarren pisura, eta bigarrenetik ez pasa, igogailuari gozara. Lehenengo, bigarren, hirugarren, pues eskilaretatik. Bai, orduan, holako informazioa atera daiteke, bai? Eta nire ustez garrantzitsua da jakitea hori egin daitekela. Bai? Zer kaletik gabiltzanean, bai, oso ituta gaude, adibidez, hori egin dezakegu guk, baina egin dezakete besteok, hori ohartarazten ari zara. Bai, edonor, kalean gaudenean edonor ikusten gaitu, interneten gaudenean edonor ikusten gaitu. Horri gehitzen badiogu, mugikorrean dara magula, Googleko pasaditza, TikTokeko pasaditza, ez dakizein pasaditza, ez dakizein bat sare guzti horiek ere informazio hori jasotzen ari dira. Jaso, prozesatu eta publizitate moduan, edo adimen artifizialak elikatzeko erabiltzen da. Eta hori horrela da. Kotxeak kalean daude, horrela funtzionatzen du. Orduan, pizkat kontuan izatea eta horren arabera gomendio batzuk, bai, behintzat ez harrapatzeko sorpresa bezala. Denboraldetik gaizki gabiltza, beraz, zein da gomendiorik onena, emaguzu bat? Oparitu iguzu gomendio bat? Bea bat, moskeatzen bazara norbaitekin edo, bai, beretan saiatu hegazkin modua jartzen, idatzi bota behar duzuna, eta gero irakurri berriz, bidali baino lehen. Biharamunean, ez da? Bai, bidali baino lehen, bai, errepasatu. Zegomendio ona. Posten naiz. Akaso lehenago hitz egin behar genuen, ez da? Duela urte batzuk edo enpin. Oso gomendio ona iruditzen zait, oso gomendio ona. Posten naiz. Garai batean horretarako beta bagenuen eta, esan edo norbetekin aserretzen zinen, etxera zindoa zen, pentsatzen zenuen, baina biharamunean mintzatzen zinen berarekin, etzen instanteko kontua, ez da? Hori da, eta gainera baita gure denborare zaindu behar dugu. Benetan hegazkin modua erabiltzea, bazkaltzera basoan norbaitekin jarri hegazkin modua ordu erdi. Zin zara ordu erdi internetera konektatuta egon gabe eta pertsona horrekin. Ordu erdi, eta gero aktibatu notifikazio guztia sartuko dira. Gertatu den guztia zentratu zara, baina ordu erdi hortan lasai egon zara. Bada, bai. Maiderrik ona, oso interesgarria. Egin dugu alako begirada panoramiko bat, ezin dugu gehiagizako elkarrizketeta, baina oso mamitxo eta oso interesgarria izan da. Estimatua dago eta oso ongi joan dadila, ongi goberna dezazula, zien da hori. Primeran, mila esker zuei. Agur. Bere alagato, sindikatibo bat, oto irrintzi dorretik. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara Bidearen babesletzarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Euskal Herri Irratian, Metrópoli Forala. Harri txiki batzu biltzen ditu nire esku aurrak, poltsiko txikienean ere kabitzen diren horietakoa. Eusko Alderdi Jeltzalea Nafarroarekin, euskararekin. Herria da gorputza eta hizkuntza bihotza, lana, ahalegina, festa, igandean denok Nafarroa oinezera, asteburu honetan izan festa on. Eusko Alderdi Jeltzalea Nafarroa oinezarekin bat. Hemen da Nafarroako edizioaren azoka.
Urriaren 23tik 27ra Sarasate pasealekuan. Nobedadeen aurkezpenak, idazleen liburuen sinatzeak, hitzaldiak, ez galdu kulturarekin hitzordua. Zatoz, eman bostekoa kulturari eta murgildu liburu bakoitzaren istorioan. Antolatzailea, editargi, babeslea, Nafarroako gobernua. Nafarroa oinez, urriaren 20an, Zangozan. Erronka goazen trikidantz Leiotikan ibilbedi, egun osoan zehar musika, familia eta lagunekin bikain pasatzeko jarduerak, bazkaltzeko aukeran hitzak, euskararen aldeko jai erraldoia. Zatoz Zangozara piztu Nafarroa oinez. Carmen Kaleko herriko taberna, aste guztia irekia, eskaintza paregabearekin. Eguerdietan eguneko menua edo asteburuko menu berezia. Gauetan karta zabala, entxaladak, bokatak, hamburguesak eta razioak. Ostegunetan gure talo mitikoak. Gainera, ardo karta berezia. Carmen Kaleko herriko taberna, Iruña. Zure enpresa digitalki eraldatu behar baduzu, telelanera edo 4.0 industriara egokitzeko Javiserren lagundu zaitzakegu. Zure sistema informatikoa mantentzen dugu. Neurrira egindako aplikazioak eta web orriak garatzen ditugu. Lantaldeak prestatzen ditugu IKT tresnak eta aplikazioak erabiltzeko. Javiser, 948-845-0 Zehaztu dezagun nola lagundu zaitzakegun. Optika Iruñak Nafarroa oinez ospakizunarekin bat egiten du. Igande honetan denok festara, piztu Nafarroa, piztu oinez, piztu euskara. Optika Iruña aurrera Nafarroa oinez. Gorritxo sistemas de descanso, hurbildu eta ezagutu kalitatezko atsedena sal neurri honean. Gorritxo sistemas de descanso, Jangoazi Miranda 19, Antxo Azkarra 32, Atarrabi Etorbidea 2 eta Mutiloako Industrialdean Akaleko 17. Gorritxo sistemas de descanso, benetako atsedenaldiaren plazerra. Euskal Herri Irratian, Metropoli Forala. Harri txiki batzuk biltzen ditu nire esku aurrak, poltsiko txikienean ere, kabitzen diren horietakoa. Inigo Martínez, Sarean Euskaraz jardunaldietako koordinatzaileak esan digu, aurtengo berrikuntza nagusietako bat dela zuzeneko kontzertua, Euskal Kulturari tartea egin nahi diotelako, Euskal Kultura digitalaren inguruko jardunaldi hauetan hori horrela, Ibilbedi taldea gonbidatu dute, eta horri esker Ibilbedi taldearen bertsio akustiko txikitxo bat, laburbildu bat, gozatuko dugu zuzenean gure saio berezi honetan plazer utxa bikote, mila esker gure hurbiltzeagatik, ametsaran guren eta Ibai Osinaga. Egin behar dute mintegi bat musikari buruzkoa, DJ Makalak egin behar du, eta musika sortzeko tresneria digitalaren ingurukoa izanen da. Zuek musika sortzeko tenorean halako asko erabiltzen dituzue? Batzuk baina esan nuke igual gehiago dela hori ja Ibairen lana. Produkzio lana. Bai, sortzeko baizik eta egokitzeko. Hori da, sortze prozesuan, esan nuke zetz, orokorrean bastante analogikoa gara. Osa, gitarra entxufatu eta... Baina WhatsAppa erabiltzen duzu, zuen kantuetako batean entzuten dira WhatsAppa trukatzen dituzuenak, ezta? Hori bai. Komunikaziorako eta bai. Eta inkluso ideiak ere partekatzeko eta gero bai grabatzeko orduan bai, hor bai nahi eta nahi ez gaur egun. Bai, gaur egun analogikoa egitea gorka horbizuren esku dago soiliki aia, ezta? Zesan behar nizuen, gero esan didate kontzertua eskeniko duzela, baina gero horretaz gain jardunaldien laburpena eginen duzue, ez dakit prestatu duzuen zerbait berezirik horretarako, nola zatozten? Ba, etorri gara pixka bat, guretzat ere guzia berria da, gu institutuan ibili ginelarik ez genuen olako eta bateko aukerarik izan, baina bai egia da, agian, gaur tailer hauetan eta itzaldietan eta ibiliko diren gazten gandik bastante hurbil
gaudela, gero eta gutxiago, baina bastante hurbil gaudela, eta agian, bueno, pues, harrapatu ditzakegula gauza batzuk, helduagoei agian eskapatzen zaizkienak, eta pista batzuk ematen aldizkietenak, ez? Orduan, pizkat, bastante gogoz entzuteko. Ederki. Ze prestatu duzu, haientzako? Esan duzuen emanaldia bereziki digitala izanen da? Ez. De hecho, justo bastante kontrakoa. Analogikoa. Bai, azken diskoko kantuak egin ditugu, eta jota bat. Zoragarri, bada ze prestatu duzu, gure ikusentzuleentzako? Joko dugu Zitekenarena kantua. Ederki, zoragarri, gozatuko dugunez zuekin zuzenean, Ibilbedi eta Zitekeenarena. Arri txiki batzuk biltzen ditu nire esku aurrak, poltsiko txikienean ere kabitzen diren horietakoak. Mai gainean utzita bilatu dizkizut betzuloak, hor daude ondoko paretan, hor daude ondoko paretan, esku bateko atzlodiaren eta ondokoaren puntak elkartuta, bigarren eskua jarri duzu, lehenengoaren gisa berean, lau batzek elkartzea, sortu duten zulotxora, hurbildu duzu begi bat, hurbildu duzu begi bat eta hor topatu dituzu bestaldean, hor topatu dituzu bestaldean, soineko urdin bat, galtzer dizu lodunak, eta bi begi arrunt, eta bi begi arrunt. Ederra, biziki estimatua gozatu dugunez, goza dezazuela jardunaldietan, osongi joan da dila guzia bikote estimatua dago. Eskerrik asko. Indikatibotxo bat eta kontu gehiagorekin gatoz. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskarabidearen babesletzarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Euskal Herri Irratian, Metrópoli Forala.
Hemen segitzen dugu Baluarte Jauregian eta Arestian ere aipatu dugu, ongi dagoela adituekin hitz egitea, baina hemen egitazko protagonistak ona etorriko diren, gaur eta bihar etorriko diren 900 gazte horiek direla, denak batxilergoko lehen mailakoak, eta hori horrela lehendabiziko 4 gazteak hurbildu dira gurera, eta asko eskertzen diegu une batez jardunaldiak bazterrean utzi izana gurekin mintzatu ahal izateko. Oker ez ba naiz hemen, nire ezkerretara zaudetenok, bueno, egin dugu karrusel bat eta zuek aurkeztu zeuen burua. Ze ikastolatatik edo ze ikastetxetatik zatoz? San Fermin ikastola. Izen abizenak? Xabi Gil eta San Fermin ikastolatik nator. Ze batxiergo egiten ari zara? Ez nago laugarren... Laugarren mailan zaudete, ederki. DBH-ko laugarren mailan zu? Ni Alaia Barberia naiz, eta ere bainator San Fermin ikastolatik. Ederki, osongi. Hemen eskubita, ze institututatik? Ni Oiarnoa naiz eta iparralde de institutotik etortzen naiz. Ederki. Ni Irene Manzano naiz eta ere iparralde institutotik nagotor. Osongi. Astia eman diezue, izan duzue, zerbait ikusteko orain arte, Ez, bakarrik ari ginen orain joku batean jolasten, baina... Eta jokoa bazterrean utzi behar izan duzue, guregatik. Ez, baina ongi. Ederki. Kontua da, orain gutxi gurekin izan dugula Maider Likona, zuekin tailerrak eginen dituen aditu horietako bat, eta mintzatu gara sare sozialez. Berak esaten zuen, ez direla ez onak, ez txarrak. Kontua da, nola erabiltzen ditugun. Zuek erabiltzen dituzue eta zeintzu erabiltzen dituzue. Eginen dugu alako karrusel bat, hemendik hasita. Ze sare sozial erabiltzen dituzue? Normalean Instagram, gusten dut. Beste batzuetan ere TikTok, baino gutxiago. Nik ez dut Instagram ez TikTok, gehienetan bakarrik WhatsApp erabiltzen dut. WhatsApp soilik erabiltzen duzu. Hemendik zer diozue? Instagram eta TikTok, bai. Eta Birreal. Ederki. Maider Likonak esan digu, ez dira ez onak, ez txarrak erabiltzen jakin behar dugu, eta zenbat denbora ematen dugun hor ere ongi kalkulatzen eta jabetzen algara batzutan ez bakarri gazteak, helduok ere, edo helduoi ere eskuetatik joaten zaigu eta denbora gehiegi ematen dugu. Zuk sentsazio hori daukazu? Nik, batzutan bai, kortatzen didate ez, mozten didate batzutan, baino, normalean libre, baino nik kontrolatzen dut. Nik ere bai. Batzuk, nire ditu lagun batzu dutela, beraien gurasoak edo aplikazioaren bat, orduak edo dituenak, baina nik kontrolatzen dut eta jazta. Hori interesgarria da, gurasoen kontrola, ez da? Sakelako telefonoetan, zuek baduzue, ez duzue? Ez, baino normalean esaten didate bai, kontrolatzea. Nik ez dut gurasoen, beraiek ez didate ikusten zenbat denbora nabilen, baina nik kontrolatzen dut. Beste gauza bat esan digu Maider Likonak, adibide praktiko bat jarri digu, inori ezkenioke emanen motozerra bat, azaldu gabe nola funtzionatzen duen, gero motozerrarekin gauza onak egiten ari dituzu, baina bere arriskuak baditu, eta aldiz, sakelako telefonoa ematen diegu gazteei, azaldu gabe ongi nola erabili behar den, eta ze arrisko dituen zuen kasuan, jaso altzen uten, alako azalpen bat, lehendabiziko sakelako auki zenutenean? Ez, oso gutxi. Baina, aitak eta ama ere kontrolatzen didate nola erabiltzen dudan. Ni, oianen berdina egia esan da. Eta tarteka begiratzen dute gurasoek zer idazten duzue? Bai, normalean bai. Eta ze sentipen horrekin? Berdin zait. Beraiek badakiten nola nahitzen eta hori ikusten dute. Zuen kasuan, azalpenik jaso altzen duten, lehendabiziko telefonoarekin batera, zenbat urterekin jaso zenuten? Zigarren mailan, Zenbat urte dira? Ez dakit, 12, ez da, hor non bai. Eta, zure kasuan, zenbat urterekin? Nik jetxinuen Instagram, lehenengo DBH, 11-12 urterekin, eta ditut lehenguzu zarragoak eta beraiek azkenan erakutsi zidaten pixka bat, baino ez zidaten abisatu ezertaz. Eta ze sentsazio daukazue, bertigoa ematen du, ez du bertigorik ematen, gozatzen duzu, ez duzue gozatzen, nola da kontua, ze harreman daukazue sare sozialekin? Bai, gozatzen dut, baina adikzioa ez ematen digu horrela egitea, behatzarekin. Scroll infinito horrek, ez da, sortzen du alako menpekotasuna. Bai, niri ere gustatzen zait, baina kontrolatu behar da ikusten duguna eta zenbat denboraz. Zuek?
Ze sentipen bertigorik, gozamenik, nola zabiltzate, astapen hauetan, sare sozialetan? Nik TikTok egia da batzuetan pasatzen dudala denbo gehiagi ikusten, baina Instagram erabiltzen dut gehiago hitz egiteko jendearekin. Bai, eske TikTokan sartzen zarenean, pasatzen zaizu denbora oso azkar, baina Instagram ez dakit bakarrik hitz egiteko eta ez dakit jendea zer egiten duen ikusteko eta... Beste tailer bat eginen dute eta jarraian gainera horri buruz mintzatuko gara, eta dira harreman sexu afektiboak, hau da, ligatzea, sare sozialen bitartez. Hori gertatzen da ez da gertatzen, harremantzeko erabiltzen duzu, ez duz erabiltzen, ez dut inoren intimitatea aurratu nahi, beraz, nahi baduzu erantzun ongi, bestela ez, baina beste gai interesgarri bada honen guziaren inguruan, nola ikuste duzu, Bai, argazkien bitartez, normalen egiten da, ere testua aldira jartzen, baina gehiagotan argazkiak bidaltzen dira. Hori, orokorrean hori. Ederki, eta hemendik? Nik uste dut noizbait egin dugula denak, like eman argazkiren batei edo... Suaren emotikonoa horrelako zerbait, horreindik ez. Like eman bai. Ederki. Hor, gakoetako bat ikastaroetan ikastea minik ez hartzen, sare sozialetan, eta minik ez ematen. Zuek, min hartu duzue, sare sozialetan, minik eman duzue, uneren batean? Nik minik ez dut sentitu eta uste dut, nik ez dudala eragin ere ez, baina bueno. Nik egin ez, gainera zerbait igotzen dudanean beti abisatzen dute edo lehenago, baina niri bai egin dizkidate. Egin izan dizute min. Bai. Ez niri ez didate minik egin eta minarik ez dut egin ez ere. Niri ere ez didate minik egin eta espero dut inori minez egin izana, ez da? Ederki, azkarra izan da solasaldia, baina interesgarria, laukote segi dezazuela gozatzen jardunaldi hauekin, eta iristen zareten garaiz joko horretan parte hartzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Esker gurera hurbiltzeagatik. Indikatibo bat eta kontu gehiago gurean zuenean, Metropoli Foralean, sarean euskaraz, jardunaldi hauei buruzko saio berezian. Sarean euskaraz, saio berezia, Euskara Bidearen babesletzarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera inola ere. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta sinesmen hortan ardazten da. Amarretara, Joseba Arrote, Iñaki Soto, Edurne Egino, Besarkada Bana, eskerrik asko. Besarkada Bana, agur. Berdin, hurrengo arte. Goizeko 10 dira. Eta ordu berdi barru, aurkeztuko du Partidu Popularrak Ramon Sánchez PSOE alderdieran kereila koldo auziarengatik. Koldo auzian hasita geri den Jose Luis Ábalos Garraio ministro ohia babesten aritu dela leporatu diote PSOEri Popularrek. Premiaz izapidetuko dute kereila Peperen esanetan osa gertaera larriak direlako. PSOEtik Pepek duen ustelkeria kasuen zerrenda luzea dela gogoratu dute. Madril, Mikel Arrigi.
Kaixo, egunon, Partidu Popularrak Abalos auziari eutxita gobernuaren kontrako oldarraldiarekin jarraitzen du. PP-tik Pedro Sánchez egin dute ustelkeria egitura guztiaren erantzule, entzun Ester Muñoz idazkari ordea Telezinkon. Es evidente que Pedro Sánchez es el epicentro de todo esto, ¿no? A mí me hace mucha gracia cuando el Partido Socialista Popularrek dice que se Sánchezi desprendieron de Abalos babestea leporatu diote 2023ko hauteskundetan zerrendatan jarrita bere aforamendua bermatu zuelako. PP-tik Abalos bere garaian gobernutik kanporatzeko Sánchezek izan zituen arrazoien inguruan zalantzak adierazi dituzte, baina Pilar Alegría gobernu bozemaileak La Cafetera irrati programan dio. Si nosotros en cualquier momento hubiéramos tenido datos o Entzutela información, Abalosen inguruko susmorik eta zerbait jakinez gero kasua justiziaren eskutan utziko luketela. Bada, justiziaren gana joko duena gaur Partidu Popularra izango da, ordu erdi barru, Borja Semper Popularren bozemaileak PSOEren kontrako kereia aurkeztuko baitu Auzitegi Nazionalean. Erandion, emakume batek salatutako sexu erasoa ikertzen ari da Ertzaintza, segurtasun sailaren arabera, ustezko sexu erasoa ostiraletik larun baterako goizaldean gertatu zen. Emakumea bera biktima izan zen salaketa aurkeztu zuena eta honen ondoren Ertzaintza ikertzen hasi da ustezko erasogile aurkitu nahirik, baina oraingoz ez du inor atxilotu. Nafarroako lurralde epaitegien berriz, bikotekide ohiari jazartu eta hainbat sexu eraso egitea leporatuta, gizon bat epaitzen hasi dira gaur goizean. Fiskalak 47 urteko espetxe zigorra eskatu du. Denera, 3 sexu eraso, sexu abusu delitu bat eta beste jazarpen delitu bat leporatzen dio fiskalak akusatuari. Bikoteak 10 urtetan, bikote harremana izan zuen eta antza harremana utzi ondoren gertatu ziren eraso eta jazarpenak. Iruñean udaletxean Javier Leoz jabetu berri da zinegotzi karguaz, Koldo Martinezek kutsik utzi zuen lekua betez. Gero abaiko zinegotzia karguaz jabetzeko premiaz ezoiko bilkuran elkartu da Iruñako udala. Javier Leoz Iruñako zinegotzi izan zen, 2 urte 2011-tik 23 eta Iruñako partzuergoan udal ordezkaria izango da. Gero abaik batzorde iraunkorreko kide du Javier Leoz eta Nafarroako Euskaldardi Jeltzalearen arduradun teknikoa ere bada. Israelek erietxeak eta ikastetxeak bombardatzen segitzen du zibilak, emakume eta aurrak hiltzen. Azken albisten arabera, Nuseirateko errefuxiatuguneko ikastetxe bat eta Alaksako martirien ospitala bombardatu ditu Israelek. Ikastetxean 22 persona hil ditu, hauetako 15 emakume eta aurrak eta beste 80 zauritu. Gazako gobernuak adirazi du Israelek ez zuela izendatua borroka gune gisara eta bazekiela milak aurre eta emakume desplazatu zeudela bertan. Kanpin dendek su hartu dute eta asko kiskal eta hil edo erredurengatik zauritu dira. Gazako gobernuaren arabera, Israelek 190 aldiz bombardatu ditu Gazako desplazatuentzako eremuak. 2 asteren ondoren bestetik osasunaren mundu erakundeak berriro giza laguntza eramatea lortu du Gaza iparraldeko 2 ospitaletara aurreko astean 9 aldez alegindu zen lortu gabe. Eta Libanon berriz 51 hildako eta 175 zauritu utzi dituzte Israelen azken 24 orduetako bombardaketek Libano osoa bombardatu du Israelek. Israelek bestetik baieztatu du 4 soldadu hil eta beste 7 larri zauritu dituela Hezbolak Haifa hirian egin duen erasoan. Estatu Batuek doluminak agertu dizkiote Israeli hildakoengatik. Errepide sare nagusian baldu gara gozpenik. Ez dago eragozpena ipagarririk, hala esan digu segurtasun sailak eta Euskalmeten iragarpenaren arabera, erdi eta goi mailako deiak eta ostarte zabalak izango ditugu gaur. Odeiak iluna aldera ugarituko dira eta baliteke orduan euritanta batzuk egitea. Temperatura beretsua izango dugu Euskal Herri hegoaldean, baina Kantauri surian bera egingo du termometroak. Ramon, gero arte. Gero arte. Mikel Rota Etxe, egunon. Oiana Justos, egunon. Summer vibes, Hogeita 25 graduko temperatura. Bada bero hemen, Eguzkia, aizepela eta gubiok antenan oiane. Hau zer da, Udako Faktoria? Udako Faktoria. Ozen denok, eman bide Euskal Herria irratiare! Euskal Herria irratia. Inkestagileek galdetzen badizute, esan ozenki, Euskal Herria irratia entzuten dut eta arronago. Egin dezazun bidea. Planikop, zure konfiantzazko kopistegia. 50 urte baino gehiagoko esperientzia, hurbileko arreta arduratsuak. Askotariko lanak egiten ditugu diseinu grafikoak, plastifikazioak, kuadernatzeak, merchandising materiala, lumakartoiak, pegatinak, kolaxak, planoak. Zerbaitekin zalantzarik baduzu, aholkularitza profesionala zure eskura. Planikop kopistegia, Donibane auzoko San Alberto Magno kalearen 6an.
Nafar Lansaren lanera eramaten zaitugu. Baliabiderik onenak ditugu. Bilatzen duzun prestakuntza, nahi duzun aholkularitza, ekintza letza bultzatzea, enplegu eskaintzak eta irtenbide profesionalak. Merezi duzun enplegurako duzun ibilgailua gara. Zatoz eta ezagut gaitzazu. Servicio Navarro de Empleo. Lo hacemos posible. Nafar Lansare. Ahalbidetzen dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Iruñeko erdigunean, kafeniza, gosariak, bazkariak, afariak. Asteartetik larun batera bazkariak, izugarri gustatuko zaizun eguneko menua eta ardo naturalen karta dugu zuretzako. Eta ostegun arratsaldetan, mokadutxoak, oholak, errazioak, fritoak eta giro aparta. Berriz, afaltzera etorri nahi baduzu, zatoz ostiraletan edo talarun batetan atzak miazkatuko baititu. Kafeniza daztatuz gozatu, zatoz, niza, Iruñeko erdigunean Gazteluko plazaren ondoan. Ezagutu Caja Ruralen disfruta seguro plana. Babes handiagoa izango duzu aseguruak taldekatzean hilero ordainduz. Gainera, abantaila esklusiboak izango dituzu. Kudeatzaile pertsonala, orientazio medikoa eta telefono bidezko aholkularitza juridikoa, aisialdiko esperientziak. Gozatu bizitzaz eta gainontzekoa Caja Ruralen esku utzi. Kontsultatu baldintzak seguros.rga.esen. Fama Living, ezagutzen aldituzu, ekonomia zirkularrarekin diseinaturiko gure sofak. Bizitza osorako sofak dira, osagarri guztiak, ordezkagarriak dituzte eta zorrotik osoki atera ezakezu, sakonera ezberdinekin jokatu eta eserleku bakoitzaren gogortasuna hautatu. Interesik gabeko finantziazioa 18 hilabetera arte, beak euskaraz hartatuko zaitu. Fama Living, Iratxe Monasterioa 43, zure sofa denda. Elurretan eskalatzen, eskiatzen, mendian ibiltzeko materiala, segurtasun kontua da, egin apustu ziurra. Basati Kirolak, esperientzian oinarrituriko aholkularitza, Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Euskal Herri Irratian, Metrópoli Forala. Berriro egunon entzuleok, badakizue gaur Ezkarelari Irrintzidorreko estudio nagusietatik, baizik eta Baluarteko jauregitik sarean euskaraz izeneko jardunaldi hauetatik 900 ikasle 3 gune, hainbat mintegi, tailer interaktibo, batzuk praktikoak, beste batzuk teorikoak, helburua beti ere, euskal kultur digitalean trebatzea, onaino hurbilduko diren nerabe horiek guziak. Jarraian gurekin, jardunaldi hauei buruzko saio berezi honetan, Ana Oio, Euskarako Kontseilaria, besteak beste, esanen dugu, eta laburbiltze aldera. Hori da. Foru lehendakari ordea, kanpo ekintza, memoria, eta Euskarako Kontseilaria. Bisitan zatoz, jardunaldi hauetara, bere abiatuko duzu bisita, zai daukazu hemen Inigo Martínez koordinatzailea bisita hori egite aldera, baina horretik zurekin mintzatu nahi izan dugu jardunaldi hauei buruz, izan ere Arestian ere aipatu dugu, ezta? 7 urtez antolatu dituzuela jarraian, bueno, galtza bete lan, baina bistan da arnaz luzeko apustua egin duzuela. Bai, bueno, gu gustora egiten dugu lan hau ez, bueno, gaur posteko eguna da, hemen behatzi gazte ez, elkartzen dira hori euskara teknologia berria eta gaztearen lotuta ez, programa batean. Bueno, nik uste dut, behatzi egun, zu esan duzun bezala, bi egunetan behatzi egun gazte elkartuko dira eta gero ondoren Nafarroan zehar ez, programa hori zabalduko dugula ez. Eta, bueno, 3 ardatz hori elkartzen da, bai euskara, bai teknologia berria, bai gazteak, eta nik uste dut ere, ongi pasatzea ere importantea da, ez? Azkenean, bueno, gazteak hori ez dute bereizten, ez? Ongi pasatzea eta teknologia berria eta, bueno, euskara eta horregatik programa hori, bueno, pentsatzen dugula,
importantea da, ez? Euskara bultzatzeko erabilera, baina baita ere, gazteak ongi pasatzea ere. Hori, aipatu dugu lehen Inigo Martinez elkarrizketatu dugunean, jardunaldi hauen arrakastaren muinean badagoela errezeta berezi bat uztartzen duena batetik formazioa, baina bestetik ere aisialdia edo ongi pasatzea edo pixkat piztea gazteak alde horretatik. Modu ederra da gaztei erreferenteak emateko euskaraz eta ingurune digital horretan. Badira, baina itsaso zabal horretan identifikatu behar dira eta ezagutarazi behar dira, ezta? Ze garrantzitsua erreferente horiek ematea? Bai, guretzat arlo estrategikoan, bai Euskararen arlo estrategikoan lan egiten dugunean, pentsatzen dugula gazten mundua oso importantea da lantzea, ez? Eta haiekin harremana eukitzea. Azkenean hemen Nafarroan 25 gazte euskaldunak dira eta 10% moldatzen dira, ez? Euskararekin. Eta, gazteak non ibiltzen dira? Teknologia berrietan, ez? Sare sozialetan eta horregatik, guretzat importantea da teknologia berriarekin lotutako munduan hurbiltzea eta batez ere gaztentzat, ez? Azkenean, haiek dira interesgarriena, ez? Interesatuenak. Horre, beste osagai bat, errezeta arrakastatsu horretan, irakastea gaztetxoei inguru digital horretan beren burua zaintzen eta besteena, eta horrek ere badu bere garrantzia eta badu bere isla jardunaldi horretan. Hemen egiten dugun hitzaldi bat, erakusten denean, ze arrastoak usten dugu sare sozialetan ibiltzen garenean, ez? Eta naiz eta gaztea jakin arrastoa usten dutela, ez dute pentsatzen hainbeste daño, ez? Idezten da arrasto hori. Orduan, gu ere, gure arduradun artean, pentsatzen dugula, erabili behar dugu eta erakutsi behar dugu gaztei nola mugi dezakete sare sozialetan munduan, abantaila asko daukate eta tresna oso interesgarria diela, baina egia da, hor ere, oztopo edo beldurre edo arrastu asko usten dute eta hori ere kontuz ibili behar dute. Analogia bat egin du Arestian Maider Likonak adituetako batek gure mikrofonen aitzinean eta berak zioen, motozerra bat oso ongi erabil daiteke eta oso erabilgarria izan daiteke, baina inori ez diozu ematen motozerra bat azaldu gabe nola erabili, ezta? Antzeko zerbait sare sozialekin eta lako tresna digitalekin. Bai, eta nik uste dut hori importantea da ere, ez? Irakastea, ez? Nola moldatu behar dute, nola landu behar dute sare sozialetan, eta gero ni azpimarratu nahi dut ere, hemen importantea da gazteak ikustea zenbat jende dago, zenbat jende oso moldatu da euskaraz sare sozialetan, ez? Azkenean, bi mundu hori, sare sozialetan hizkuntza importantea da, badakigu, ez? Gaztelaniaz, edukinak ze hizkuntzetan daude, ez? Gaztelaniaz, ingelesaz, baina euskaraz, badagoela jende mordo bat, euskaraz sare sozialetan ibiltzen direnak, eta oso ongi eta edukina oso polita eta oso interesgarriak, eta hori ere, tailer horretan erakusten diegu, ez, gaztei. Badagoela euskal munduko erreferenteak hori sare sozialetan ere. Ederki, Ana Oio bada mila esker, gurera hurbiltzeagatik eta ongi joan dadila bizita. Zuei, hori, alako interesa jartzeko, ez, alako proiektuetan. Bada, lugar indikatibo bat eta bere alagatoz, kontu gehiagorekin. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskarabidearen babesletzarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Euskal Herri Irratian, Metrópoli Forala. Café
Baluarte Jauregian segitzen dugu, zuentzako saio berezia egiten, Ana Oio kontseilaria izan dugu, eta jarraian segituko dugu zizkamizkan, hemendik gertu, 25 metrora dauden areto horietan diharduten adituen artean. Gurera hurbildu dena, honako honetan, Luischo Fernandez, kazetari oia, esan beharko dugu edo kazetari betiko? Ez, oia. Beste mende baten. Beste mende batean, hori da, Euskaldunon egunkarian, hor aitzindari Euskal Prentsan, eta gero, eta horretan sakonduko dugu orain, aitzindari, nola esan, enpresa digitaletan, ekintzailetza digitalean, nola dituko dioguko desintasi? Bai, hori da, software eta gauza digitalak egiten dituen enpresa bat, beraz, Elon Musken kategoria profesional horretan gaude. Txantxak aparte, .com enpresen garaietan sortu zineten, eta hor segitzen duzu, Datorren martxoan, 25 urte beteko ditu gure enpresak, bai. Mendearekin hasi izan. Bueno, jardunaldi hauetara hurbildu zarete zuen produktuetako batekin, zuen sormenetako batekin, egunean behin lehiaketa ezagunarekin. Lehenik eta behin historia pixka bat eginen dugu, horrelakoak antzi egiten baitzaizkigu. Noiz sortu zen, egunean behin, nola, zergatik? Duela 5 urte, udaberrian 5 urte terdi bete ditugu orain, eta aurretik beste joko aplikazio bat ere eduki genuen, hola, arrakasta handirik eukidetzuena, Tribual izenekoa, baina, boltatxo bat eman genion kontzeptuari, eta egunean denbora gutxi bat bakarrik kenduko zizun galdera joko baten ideiakin probatu, eta ondo irten zan. Eta gero, ideia hori garatu da euskeraz beste joko batzuetan, gaina hain zuzen ere, hemen jardunaldietan horiek ere aurkezten ditugu, Wordle, adibidez, euskarazko eguneroko erronkatxo bada, eta berbaxerka da beste batola berria egunkariaren webgunean ikusi daitekena, eta horiek euskeraz, baina nazioartean ere, egunean denbora pixka kentzen dizun lehiaketatxo batzek, engantzatzen zaitu, baina gutxi. Genero bihurtu dira, ez da? Nola esateko jokoen artean. Nola bait, jendeari gustatu, eta oraindik 5 urteren buruan, astero 40.000, 50.000 lagunek jokatzen dute. Arestian esan duzu, ondo samar atera da, ondo samar, badakizu kazetarioi bezala, kazetariok ze tema daukagun zenbakiekin, hori da, egunero edo egunean behin zenbat lagun aritzen dira zuen joko horretan? Denboraldi honetan, hasiera honetan, 55.000 lagun dabiltza, egunero. Bueno, astero. Bakoitzak utxune pare bat edite ditu, dauzkagu estadistikak. Jokalari bakoitzak astean 5,6 partida jokatzen ditula. Ni horietakoa naiz, baina gero ordainak odolkitan aurre hartzen didate eta desastre handi xamarra da. Ez dizugu horregatik gehiago kobratzen. Ez, baina taldekideek ziria sartzen didate horren kontura. Irratiko taldea dago? Irratiko talderik ez, baina 2 kuadrilla badauzkagu, esan betiko lagun artekook eta gero kazetari kuadrilla batek badaukagu. Hortxe dago jokoaren grazietako bat, ze 55.000 lagunekin lehenengoa geratzea oso zaila da. Lehia nagusia hartzen dute espezialista oso azkar batzuek, eta... Eri Gartzia bezalako batzuek. Baina gainera nobedade bat sartu dugu denboraldi honetan, irailetik aurrera. Eri Gartziak ezin du irabazi, edo nola da kontua? Aste irabazleak ezin dute errepikatu, eta denboraldi irabazleek ere azkenengo 3 urtetakoak salbuetsita daude sarietatik. Dena dela, sari handia irabazi du Erik Gartziak, izan ere kontatu didate, esan didate, miluze saiotik deitu ziotela, galderak sor zitzan, gidoigile bezala lan egiteko, eta nomait eszedentzia hartuta dabilo arso aldeko ditzan. Jakin dut, miluzerako taldean lanean dagoela, jakin dut, bai. Ikusita zeinen hona zen alakoak erantzuten, bada zerbait, begira. Kolokazio aplikazioa ere pada ez genuen uste, baina norbaiti balio izan badio, hori da. Finalandietan zenba lagunek parte hartzen dute? Denboraldi amaierako saio horietan? Ez ditugu beti egiten, logistikan aldetik eta pixka zaila dira. Telebistarako 3 saio egin ziran, eta 25.000 lagun elkartu izan ziren horietan. Baina telebistan zuzeneko lehiaketa bat egitea oso zaila da, logistikoki produkzioak, utxik etzuen egin, baina utxik egin ezkero, ez dago sarerik, zea trapezioaren azpian, eta gero tokikoak egin ditugu
pare bat, final horrelakoak, baina orain egiten ditugunak dira, sarean euskaraz jardunaldietan egin izan ditugu, igaz, eta horreko bi urteetan, bihar berriro, orain dauzkagu beste bitxanda, hemen gazte mordoa dator, hori bakizu. Guztira 900. Bai, eta bihar beste horren beste, guztira, bueno, bihar beste 3 txanda dauzkagu, eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere izaten dira, xare izenarekin, eta han ere egiten ditugu. Eta, bueno, Euskal Herriaren irratiaz galdetu dugu gaur zuzenekoan. Esan didate, zera galderatxo bat zegoela. Bai. Osongi, posten gara. Asmatu dute, gehienek, zein dan Iruñerriko... Estatistikoki orduan ongi gabiltza. Iruñerriko euskarazko irratia zein dan, gehienek izan dute Euskal Herri irratia. Bueno, posteko moduko albistea da, izan ere, gaztetxoen artean gauza jakina da, irratia ez dela edabiderik zabalduena, nolabait esateko. Bueno, baina streaminga daukazue, bai, eta sartzerakoan ikusi dute, eta bai. Zer nolako azpigitura erabiltzen duzu gaurko saioan, izan ere, egunean behin, bai, ohituta gaude, etxean sakelakoarekin jostatzera edo jokatzera, baina hemen nola egiten duzu? Ohikoa, ez du honek lokalean funtzionatzen. Zerbitzari batzu dauzkagu Alemanian, lainoa esaten den hori azken baten dira almazen batean dauden ordenagailuak, eta azpiegitura horrekin funtzionatzen du. Jentea ez duzu zenean jokatzen joko antolatzailea dela nire lankide bat, anetu bia hor dagoena berak ematen dio botoi batzueri, baina ez dira berarekin konektatzen dira sarearen bidez, zerbitzari nagusiekin, eta handik handatozik galderak, prozesatzen dira emaitzak han, komplexu xamarra da, baina asmatu genuen eta funtzionatzen du. Eta orduan, nik ulertzeko moduan, elkartzen dira hor barruan, ez hiru txanda egiten dituzuen ez, eta aintzat hartuz, 250 etortzen direla egunero, 150, magun hori dela, gutxi gora bera, txanda bakoitzean. Hasten dira jokatzen, eta nola da, final aurrekoa, final laurdena, final erdia, finala, edo nola egiten instrukzio batzu jarraitu behar dituzte, talde batera gaitu behar dira, eta gero asmatu behar dute klabearekin sartzen, eta hola, da, bueno, 100 lagun gehitu dira, 113 lagun gehitu dira taldean, eta 3 txanda egiten ditugu, danak aldi berean simultaneoak dira, ez da ohiko partida bat, jente bakoitzari desberdina tokatzen zaiona egunero, baizik eta horregatik sartu dugu bat Euskal Herria irratiari buruz, eta Iruñeko beste galdera batzuk, Iruñerriko beste galdera batzuk sartu ditugu, eta orduan, 3 txanda horietan lehenengoan puntu gutxiago, bigarrenean 200 puntu, eta hirugarrenean 300. Orduan gaur, egunean 4 aldiz jokatzeko aukera izan dute, baldin eta eguneko partida ere jokatzen duten gero, ezta? Eta jenteari gustatzen zaio, alako saritxo bat antolakuntzak ematen du, lehenengo eman diogu Lier bati, San Fermin ikastetxeko mutil bati. Bere gurasoak pozik egonen dira. Ez dakit, enteratzen badea. Enteratzen hariko dira, gure irratsaioaren edo liburu batzuk bitartez. Ez diogu droga eman, orduan. Esan dezake etxean, jaso. Ederki, Luis, beti bezala plazera izan da zurekin solasean aritzea, eta elkartuko gara, besteren batean tokatuko da. Eskerrik asko, gonbidapen honegatik. Segi sartzen Euskal Herria irratiaren inguruko galderak baita nazionalean ere. Bale, ba. Ederki, estimatua. Agur. Indikatibo batez, publizitate pixka bat luar eta berehala segituko gatzaizkizue zuzenean, Baluarte jauregi honetatik. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara bidearen babesletzarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Embutidos Arrieta. Basurde eta oreinaren txorizoa, txistorra, erreienoa, odolkia, artisauak gara. Embutidos Arrieta. Bilatu zure denda edo supermerkatuan. Embutidos Arrieta. Zubiri. Etxearen zahar berritzea, larrarekin noski. Kozinas larran berriztatze lan orokorretan adituak gara, eta zahar berritze osoaren kudeaketa egiten dugu. Sukaldea, komuna, egurrezko lurrak, leihoak, ateak, armairuak, neurrira egindako proiektuak norberaren beharretara egokituak. Badakizu kozinas larrarekin zure ametxetako etxea. Piztu Nafarroa oinez, zigande honetan urriak 20 denak zango zara Nafarroa oinezen ospakizunera. Geroa bai guztion Nafarroa, guztion Euskara. Mintzakide izen ematea ireki da.
zuek. Animatu lagun artean euskaraz hitz egin, bizi eta zaletasunak partekatzera. Asteroko maiztasunarekin elkartuko gara, 4 kide. Zaletasunak partekatzeko aukera, joskintza, mendia eta proposamenik baduzu, jarri gurekin harremanetan. Gainera, ekintza osagarriak, sagardotegia, erakusketak, poteoa. Animatu, lotxa galdu eta egizu euskaraz, eman izena mintzakide.eusen. Baratze bat nahi deizut egin. Oporrak amaituta eta lanera itzulita, ohikoa da nekea eta umore aldaketak sentitzea oporren ondorengo sindromea da. Une honetan, elikadura osasuntsua eta osagarri zenbait garrantzitsuak izaten dira egunerokoari aurre egiteko. Garaia proposada hau, gure gorputza garbitu eta sasoian jartzeko, ekia ekodenda Aiturrama auzoan Fuente el Hierro 4. Beltz da sakonetik. Kirola egitea gustuko duzu? Itxaso karabanak, zuretzako diseinaturiko kanperrak. Mugari gabe bidaiatu nahi duzu? Autokarabanak eta karabanak. Adria Sanlibin eta Merimarren banatzaileak gara. Itxaso karabanak, eskirotzeko bigarren eskualdea industrialdean. 35 urte bizi eta bizimodu honetaz gozatzen. Orain 2024ko ereduetan deskontuak eskuragarri, deitu eta informa zaitez. Ezkaba asesoritza, elkartei, autonomoi eta pertsona fisikoei zuzendutako zerga eta kontabilitatea aholkularitza. Ezkaba asesoritzan gure bezeroen aurrezki eta onura mailako hobetzea dugu helburu. Urte askotako esperientziarekin, beti bezeroaren gandik gertu, aholkularitzarik onena emateko. Burlatan, Ezkaba asesoritza, asesoriezkaba.com. Euskal Herria Irratian, Metrópoli Forala. Lukarriak askatuta, agertu naiz bapatean. Gustora ari gara, sarean euskaraz jardunaldi hauetan baluarte jauragien zizkamizkan, ez da? Areto batetik bestera, hemengo aditua eta hango aditua elkarrezketatzen pilatzen ari zaizkigu eta orain eginen dugu alako esperimentu bat bi elkarrezketa kolpe bakarrean. Ala tokatu baita, zer eginen diogu bada. Batetik, era aretoan sartuko gara, ez da? Ane Ortizen eskutik, jarri mikrofonoa, favorez. Bai. Ane Ortiz, bai, ez da? Zurean sartuko gara, eta bestetik gurekin daukagu Xavier Leonardo. Eta zuzabiltza ikas sareto horretan, ez da? Gune horretan. Bueno, pixkanaka. Ederki, Ane Ortiz zurea, bueno, arestian Maider Likonarekin izan gara, sare sozialez hitz egin du gaztetxoekin, kontatu dugu zer nolako aholkuak emate dituen erabilpenaren inguruan, zer nolako filosofia erakasten dien, zuk, bueno, tailer horren beste erdia ematen duzu, eta hor, harreman sexu afektiboak lantzen dituzue, sare sozialon garaiotan, haze gaia. Bai, gaia potentea. Bai, bereziki oinarritzen gara, hori ez, azken finean gure harremanen parte handi bat ere plano digitalean ematen ari da, ez? Bai, harremanak bere osotasunean ulertuta, ez? Orduan ikusten genuen kriston beharra gai hau jorratzeko horrelako espazio batean, ez? Teknologia bai, baina nola harremantzen gara espazio horretan, ez? Eta zer nolako dinamikak eramaten ditugu aurrera. Oso garrantzitsua ez hurbiltzea gaztetxoen gana aurre juzkuekin, sare sozialen inguruan, egite duten erabilpenaren inguruan, ez dezaten senti gehienetan helduok haien gana daukagun jarrera gurasokeria hori, ez da? Nola lantzen duzue, nola egiten duzue, nola lortzen duzue hori? Hori da. Berez gainera, beraiei planteatzen diegun lehenengo galderetako bat da, ea, euki dituzten inoiz horrelako sare sozialei buruzko hitzaldiren bat, erantzuna beti baiezkoa da, eta galdetzen diedana da, ea ze mezurekin geratu diren hitzaldi horietaz, ez? Eta beti aipatzen dutena da, hori arriskuak, kontuz esartu hemen, oso txarrak dira, eta klaro, eta non dago beste partea, ez? Azkenean, oinarritzen gara askotan debekuan, ez? Ez erabili hau, esartu hau, hemen, eta hori bai, hor badugu hausnartzeke, ez? Hori esaten diegu gazteei, guk mugikorra eskuan eukinda. Orduan,
bueno, hori interesgarria da, ez? Eta saiatzen gara esaten, arriskuak badaude, bai, baina aukera asko ere bai, ez? Eta niri gustatzen zait erabiltzea horrelako metaforak ulertzeko beto, esaten diet, behitu, itsasoa, ez? Itsasoa badaleku bat, lasai egon gaitezkena, jolastu dezakegu, ondo pasa, ez? Erabilera asko daude horre egiteko. Baina arrisku asko badaude, eta askotan gainera ez du ematen arriskuak daudela, baina, ostras, korronte batek harrapatzen zaitu hor, eta baina baditugu mekanismoak gustora egon alizateko hor ondartzen, ez? Sorosleak jartzen ditugu, ikurrak ditugu jakiteko non bai, non ez, eta askotan laguntza behar dugu espazio horretan egoteko. Pizka bat, simil berdina erabiltzen dugu, ez? Arriskuak daude, baina aukera asko ere bai, eta ondo egon gaitezke, ikas dezakegu pila bat, eta bertan ere harremandu gaitezke, baina modu honetan, ez? Eta azkenengo gauza, ikusten duguna argita garbi da, plano analogikoan gertatzen den guztiak baduela isla bat plano digitalean, ez? Eta askotan zentratzen gara bakarrik lantzea plano digitala, baina gertatzen dena da, beti gertatu izan diren gauzak, bullyingak, erasoak, beti gertatzen da bera jasarpena, baina beste plano digitalean. Orduan joan bar gara oinarrira, ez? Eta bere osotasunean landu, baina ez bakarrik begirada horretatik. Zeinen interesgarria, eta zenbat gauza, zer nolako harrera egiten dizuete gaztetxoek? Ez baita erraza horrelako gaiak lantzea gazte asko daudelarik eta taldean eta bar? Bueno, nik beti erabiltzen dut umorea, uste dut umorea dela beraiekin konektatzeko ezinbestekoa, zeia beste nunbaiten kokatzen bazara galduta dituzu, eta gero saiatzen gara hitzaldia izan beharrean zerbait praktikoa izatea, ez? Erabiltzen ditugu dinamika ezberdinak, eta erabiltzen ditugu mugikorrak horretarako, eta erabiltzen ditugu sare sozialak, ez? Adibidez badugu ekintza bat, planteatzen diegu ariketa bat, non Instagram bitartez, pertsona desberdin batzuei komentario bat utzi behar dieten, ez? Inolako filtro hori gabe. Eta hor ateratzen da denetarik, gauza oso gogorrak, gure lankide baten argazkia jartzen dugu. Abisatu ohartarazi gabe aldez aurretik zure lankide badenik. Hori da, nire gaztetako argazki bat ere jartzen diet. Eta, komentarioak nahiko bortitzak dira. De hecho, gaurko lehen hitzaldi honetan, oio ipurdia eta dena jarri zait, lankideari bortzatzailea, pedofiloa deitu diotelako, gauza oso bortitzak, eta gero batean gure lankidea agertzen da, ez? Eta jartzen da beraien aurrean. Eta esaten diet, hau guztia, berari esango zeniokete aurpegira, eta aldez, eta ere bada horre hausnartzekoa, hori zer nolako alde batetik aurre iritziak ditugun, ez? Eta aurre iritziak, badakigu, gehienetan ez dugula asmatzen, eta gainera mugikor baten atzean egoteak zer nolako legitimidadea edo zer nolako askatasuna sentitzen dugun esateko tresna horretatik nahi dugun guztia, ez? Ederki, guziz interesgarria, emaiz elkartetik zatoz, hori ez du aipatu, eta orain bai aipatuko duguna, nola oskatu behar da? Protomaker edo nola da kontua? Nahi duzu moduan, Protomakers, ideia da hori, azkenan makers hitzatik dator eta proto gazteak garelako edo hasiera batetik sortu ginelako. Eta hori, ideia da... Zer nolako elkartea da? Normalean zer egiten duzu? Berehala sartuko gara gaurko mintegietan, baina zer egiten duzu? Protomakers bada duela gutxi gora bera 8 urte sortu zen elkarte bat, eta honen ideia da pixko bat gazteek gai izatea hori, 21. mendeko teknologiekin katxarreatzea, ez? Edo aritzea, ez? Horregatik ez hori, irude impresoren inguruko tailarrak lantzen ditu, eta tailarra hauek balio digute guretzat finantzatzeko guk egiten ditugun barne proiektuak. Ordan ideia da azkenean gure artean, azkenean gara edo nerabeak edo gazteak, zeina aritzen garen horreri, 21. mendeko teknologiekin, eta gutxinaka ikaste ditugu teknologia berria, eta zabaltzeko pixko bat gure ikuspuntua ditugu alako tailarrak oso interesgarriak dira guretzat, eta gainera finantziatzen dituztela gure barnekintzak ere bai. Eta zuen barnekintzatoko bat aipatuko diguzu adibide moduan? Guk adibidez duela 4 urte edo hasi ginen Protosat proiektuarekin. Protosaten proiektua da Kansat proiektuaren filial bat bezala. Kansat proiektua da Europako Espazial Agentziak egiten duen proiektu bat, zeina honen ideia da esten bokazioen sorrera, eta hortarako egiten dituzte satelite bat, lata baten tamainakoa, eta guk egiten duguna da Nafarroan zabaltzea pixko bat puntu hori, jaurtiketa frogak egitea, satelite horrien jaurtiketa frogak egitea, eta ahalik eta gehien laguntzea gaztei, azkenean hau da
16 urteko, 17 urteko gazteak egituten haien proiektua, eta guk hortan laguntza dugu. Ari gara zizka-mizkan, ez daukagu aukera handirik asko sakontzeko gaietan. Baina, pixka bat ikusi nahiko genuke, gaurko 3 tailer horietan, zer egiten ari zarete. Hasteko lehenik eta behin, errealitate virtuala? Adibidez, errealitate virtuala da nik uste gehien, edo fama gehien, edo populartasun gehien duen tailerra. Azkenean hona ideia da jolastea teknologia honekin. Azkenean gure ideia da haiek gazteek ikustea teknologia hau existitzen dela, nolatan erabiltzen dela, eta gainera jolastea eta modu batean ikustea nola jolastu dezaketen teknologia horrekin. Orduan, tailerra realitatean da jolastea teknologia honekin. Betaurreko hoiekin eta murgiltzea. Realitate virtualako tailerrekin, eta horrekin egitzen da. Azkenean hori da tailerronen funtsa. Beste gai bat, jorratzen ari zaretena, 3D inprimagailuak. Hori da, 3D inprimagailuetan lantzen dugu fabrikazio digitalaren prozesu guztia, diseinutik laminaziora eta ere bai fabrikazio prozesura. Ikusten dugu ordu batean nola gai garen pieza bat fabrikatzeko zerotik. Niretzat oso potentea da nola teknologia honen inguruko ez dakiten gazteek ordu batean gai izatea pieza fisiko batetik ateratzeko, ez? Eta pixko bat hori. Zu diseinatuta, baina plantillak eta izaten dira sarean, eta normalean eskuratzen ari duzu, hori da. Hitz egiten dugu pilo bat, oso interesgarria da hori, zein hitz egiten dugu pilo bat 3D impresoren atzetik dagoen komunitatean. Azkenean 3D impresorak sortu dira honen atzean dagoen komunitate handiagatik, beraz, zabaldu behar dugu komunitate hori, geroz eta gehien halako teknologia oraindik era hobetzeko eta gutxinaka antzauteko ere bai. Eta azkenik robotika eta Arduino izeneko tresna guziz erabilgarria. Hori da, azkenean hortan egiten duguna da programazioaren lehenengo pausuak sartzea, eta ikustea nola 2 euroko plaka batekin gai diren adibidez haien logeleko argiak pizteko eta itzaltzeko aplikazio batekin. Eta nolatan hori gai diren bizpahiru klasekin, edo 4 orduko tailer batekin YouTubeen adibidez. Orduan oso interesgarria da, zen gainera dira teknologia bat oso eskuragai direnak. Eta ez dute entzuten teknologia honen inguruen. Zen azkenean, hartzen berriz ere nek esandakoa, askotan debekuak egiten du lan pila, osea, minen pila teknologiari. Eta ezberdindu behar dugu nola erabiltzen den teknologia, eta zer den teknologia. Oso ezberdina da, ordu batean adibidez, 3D inguruko pieza bat garatzea, lortzea, ikustea nola den fabrikazio osoa, edo ordu bat egotea TikToken eskrolatzen. Oso ezberdinak dira. Eta ezin dugu zaku berdinean sartu. Ezpa. Eta gero, noizbait tailer bat egin beharko duzue, YouTubeko tutorial horien guzien inguruan. YouTube. Esan edo dor badago mundu bat, unibertso bat. Lana zaigu falta. Lana zaigu falta, denbora bai. Hori da. Ederki, bada, Ane Ortiz, eta Xabier Leonardo estimatua dago, mila esker gure horbiltzeagatik, eta oso ongi joan da dila guzia. Venga, mila esker mila.
Eta rapaladan segitzen dugu hemen, gai bat eta urrengoa uztartzen, baluarte jauregian arrunt interesgarriak izaten ari baitira, sarean euskaraz hemen egiten ari diren jardunaldiak. Aditu asko, gai mamitsu handana eta horietan zizkamizkan ari gara. Gure urrengo solaskidea, Lander Unzueta daukago, kaixo? Haupa, uno, bai. Eta, maila handikoak dira gure ikusentzuleak, eta seguru asko jakinen dute gehin berauntxia zer den, nolaiteko sona baduzu eta Euskal Herri osoa, baina despistaturen bat balin badago eta ezpadaki zertan diardu zuen, nola azalduko zenuke, hitz gutxitan? Bideojokoak euskaraz, ez da besterik, hortik abiatzen gara, eta hortik hasitze ja, denetareko ekintzak egin zen dugu, ezta, itxulpenak, bideojoku gintzen apurruet sortzen lagundu, tailerrak, umiekaz, gurasoakaz, irakasliekaz. Azkenin saiatzen gara bideojokuen arloagaz, alik eta gauza gehizen heltzen, euskeri lotute beti. Noiz sortu zen, zuen elkartea? Oin 10 urte batzu badara matzazu, ez da? 10 urte, oin iraien bete gendu zen, 10. urteron egin genduen. Eta ordutik ona aldaketa gitxi, baina asko aldi berrien izango dugu. Azten joan gara, goza desberdinak eitzen, eta egoerie bideojokuen euskeraz asko betu dela esan aldugu, behintzet, posik hau zentzu horretan arro, eta ia hobetzen jarraitzen daben, da jentiek aukera hori dauela ikusten, ez? Zer da, ona datozen gaztei erakusten diezuena zuen tailer horretan euskarazko bideojokoen inguruan? Azken finean, ikusten dugu, ez? Bideojokoen mundue geroz eta zabalago da, geroz eta gazte gehiago dau, ezta? UEMak oin urte pare bat kaleratu eban inkesta baten, bertan epatzezan. 3 gaztetik 2 egunero jolasten dabe bideojokuetan. Baina, klaro, zein hizkuntzatan, euskeraz ez. Orduen, tailer honegaz nahi dugun egin da apurbet ikusarazi, ez? Euskeraz jolasteko aukeri dagoela. Joku gitxi dauz gaur egun 167 guztire, baina horren eskaintza txiki bidetzen dugu, adinen arabera askotan eta bar. Eta, probeti, ez? Zaletasun hau euskeraz gozatzeko aukeri dagoela ikustia, eta haurek barneratzi, zen nik neuk bideojoku zale izen da betianik kostetxe jaten, ez? Ikusti, euskeraz, ez dago ezer, naz hartungo, baina bai, goza politze dauz eta bai. Oso zaila da, zenbat esan duzu, 167 horien artean 3 gomendio emanen ditugu gure ikuse entzuleentzat, lehendaizik hurbilpen baterako, 3 aldela ezperdinak eta pixat beteko dutenagola abaniko zabal bat zaletasunei dagokienez. Euskaratu dugun azkena gazesiko gara, ganera klasiko badala, Super Mario Bros. 3. Klasikoen artean, klasikoena, seguru asko. Nire kasuen, nire lehenengo bideojoku izan orduan jabeste, kariño bat edo maitasun bat dekotzat. Horiz izango zen lehenengoa. Gero hor, Euskal Garatzaile batzuna aipatu nahi zen Pile Up, deitzen den bideojoku edukugu. Ez da oso ezagune, baina musikagile iparraldekoa da. Eta bere arduratu zen baitza euskaratzi, ez? Eta dalako joku kooperatibo bat, oso politxe, ez dau biolentziarik, ez dau batabestiri hiltzerik ez ezer. Da familian eta lagunekaz gozatzekoa. Eta nola esan duzu, izenburua? Pile Up. Pile Up, bai. Eta bukatzeko bai ala bai, bideojoku mundun dauen exitorik, arrakastarik handizena, Minecraft, euskeraz dau. Eta hori da seguruenik gaztiek gehitzen flipetan dauen esango dugu, ez? Entzuten dabe, Minecraft euskeraz da, zelan? Bai, da ofizialki dau, menure sartun da hizkuntzan artin euskeri dau, orduen aukera politze da. Euskaraz jartzen alda, eta gero, Euskaldunen artean elkartzen badira, haien arteko esan dut, entzulein batek jakinen dute, beste batzuek ez, Minecraften jolaskideekin mintzatzen altzara zuzenean, eta alago elkarrekintza badago, harreman bat badago, hitzez ere egiten dena, eta Euskaldunen artean elkartuzkero, Euskaraz jokatzen alda. Gertatzen da hori, esan dute horrelako elkarketak izaten dira, halako partida jokatzeko? Gertatzen dire, bai, guk adibidez korrikagaz batera, enjeko korrika virtuala, Minecraft barruen, eta Euskal Herriz, esango dugu, eskala txiki baten sortu, ez? Eta bertan Minecraften zeharkatu korrikan, da hor banatzen gara, sartzen gara hain bat euskaldun, bertan txatien ahotsatez berbetan, hitz egiten, eta oso giro politxe egoten da izan, eskertzekoa da. Ziria polita. Bai, eta arrakastan nahiko txukitzen dagoena ganera, jentie desiratzen dago, bai korrikagaz berotut egoten dela ez, baina gero Minecraft esan dute moduen bideojokurik arrakastatxuna, hor jente asko berotzen da, eta oso posik ibiltzen gara izan.
Zera, Minecraft, pentsatzen nintzen Euskaraldiko ze hoiekin, ez da? Belarri prest, Minecraft prest, edo horrelako zerbait ere izan daiteke, ez da? Batxu badauz prest eta asko komunidade politzia bizi edo, horrelako zerbait ere. Hori da. Ederki, bada zeinen interesgarria zuen lana, eta zeinen interesgarriak eman dizkiguzun gomendioak, saiatuko gara, horietakoren bat erabiltzen, estimatu da eta sarri arte oso ongi joan dadila. Eskerrik asko. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskarabidearen babesletzarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Euskal Herri Irratian, Metrópoli Forala. Lehen orduan ere esan dugu Sarean Euskaraz jardunaldi hauetan oso ongi dagoela entzutea zer duten esateko adituek, baina garrantzitsuagoa dela entzutea zer duten esateko, zer nolako gogoetak egiten dituzten hemendik gaur eta bihar pasako diren 900 ikasle gazte horiek. Beste lauz dauzkagu gurekin, lehen orduan lau eki ditugu, orain beste lau egin dezagun alako karrusel bat. Beira, eskatuko dizuet, izen abizenak ikastetxea maila eta dakidan ez denok batxiergoan ari zaretela, ze batxiergo egiten ari zareten. Beraz, hemendik ezkerretik hasiko gara, izen abizenak. Bueno, ni Aitzidor Baiarena naiz, eta bastangoa naiz, baina naiz alaitzen estudietzen, eta nago estenikon, bai. Batxiergo estenikoa egiten ari zara, ederki. Apa, ni Oier Murillo naiz, berezarkoa, baina nago baita ere alaitzen ikaste, arte estenikoak. Ederki, hemendik eskuinetik zer diozue? Ni Aitana Gorritxo naiz, ahoizkoa naiz eta eunaten ikasten dut batxillergo humanistikoa. Hau da, txantreatik edo ingurutik zatozte, ez da? Ederki. Bai, ni Maiel Izalde naiz, txantreakoa, eta eunaten nago lehenengo batxillergoa egiten, zientzia egiten. Zer ikusi duzue orain arte, hemendik hasiko gara? Ja, lehen orduan etorri dira apenas deus ikusi gabe, baina zuek astia eduki duzue, zertan parte hartu duzue? Gu egon gara bideomafin ikusten eta egiten, eta hori. Jarraian, hain zuzer ere, Martintxo elkarrizketatuko dugu, Elur Maluta, zuen tailer hori eman duena, zerbait esanen diogu, esan dut ongi dagoela, ez, azkartu beharko lukela zerbait, ongi? Bai, bueno. Pozik, ederki. Zuk zer ikusi duzu, zertan izan zara? Berdina, talde berdina. Gauza bera, eta interesgarria izan da. Bai. Ze ikasi duzu, ze ondorio atera duzu, hola, nagusiki, zer lagun bati kontatu behar badiozue gaur arratsalean, bai, begira, gaur goizean egon naiz, bideomapina buruzko tailer batean da, eta bideomapina da, zer kontatuko zenukete? Nola, figurak mugitu eta hori. Bai, adibidez, marraztu alduzu figuretan, eta gero, agertzen da horrela. Proiektatu, ez da? Bai. Proiekzioen bitartez, objetuetan, gauza proiektatu, zoragarri. Hemendik ezkerretik, orain arte zertan parte hartu duzu, Kusi dugu argazkilaritza, eta azkenean ikesten da honit, zeba hori ez dukusi inoiz, eta aukera hori izatea kusteko darraspo egite. Bai, ni egon naiz musika aplikazioetan, eta ikasi dugu pizkat nola musika munduan aritza ez, musika sortzea eta musikaren ahaztea. Zue batxiergo artistikoetan zabiltzaten ez, pentsatzekoa da horrelakoak zuentzako berezik interesgarriak izanen direla. Hori da, bai, oso interesgarria da eta bai, oso ongi egon da. Zagutzen zen dituzten horrelako programak aldez aurretik horien berri bazenuten? Nire kasuan bai, baina beste batzuk ez duten ideiarik ez.
Ongi pasa duzu, Bai, bai. Ederki, zoragarri. Bada, bueno, ongi pasa duzue, gauza erabilgarriak ikasi dituzue. Jardunaldi hauetan batetik badaukate hori, helburua zuek ongi pasatzea, eta gauza interesgarriak eta ikastea, baina bestetik ere formatzea eta ikastea. Hemen izan dugu oraintxe Ane Ortiz, gero tailerra eginen duzu berarekin, sare sozialen inguruan eta zer nolako tresna erabilgarriak diren, onerako eta txarrerako, baina onerako ere bai. Orain arte, zuen esperientzia sare sozialekin eta sakeleko telefonoekin eta inguru digital horretan, hola, laburbilduz eta gauza pertsonalegietan sartu gabe, zer nolako izaten ari da? Gozatzen ari zarete, sustoren bat hartu duzue? Zer diozu Itziber? Bueno, pues a ver, egunerokoan ibiltzen dut nik dexente, osea, bai. Zer sare erabiltzen dituzu? Pues Instagram, TikTok eta solako gauzek. Eta, pues bueno, azkenean ez du haunitzetako balio ere ez, baina, bueno, ere bai ikesten dire gauzek, pues bideoak eta hola jendeak konpartitzen du bere bizi ere bai, eta pues bai. Zuk zer diozu, Ier? Bai, ia esan berdina, bai. Momentuz ongi, bai. Ongi, ez duzu sustorik. Bai. Zuek zer diozu, zer nolako esperientzia eduki duzu orain arte sare sozialekin? Sare sozialetan, ni erabiltzen ditut baino limiteekin. Baduzue gurasoen kontrola, ez daukazue, nola da? Bueno, lehen bai, baina orain ja pixka bat askatasuna. Lehen mailan 16-17 urte dauzkazue, beraz, adin bat daukazue. Bai, horregatik. Ja, Zuk zer diozu, ez sare erabiltzen Ni berdina, askatasunarekin baino limite batzuekin. Orduei dagokienez eta bar. Ederki badauzo interesgarria izan da zuekin solasean aritzea, partekatzean minutu gutxi gutxi izan dira, besteren batean gehiago. Laukote, mila esker Euskal Herria Irratiaren gune honetara gerturatzeagatik. Mila esker zuei. Zori agur. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara Bidearen babesletzarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Euskal Herria Irratian, Metrópoli Forala. Hau behin eta berriz esaten ari gara, baina horren erakusle den zerbait badaukagu zarata, gure mikrofonoen bitartez zuenera ere iritsiko den zarata hori. Zer dela kausa orain lehen baino gehiago edo arestea baino handiagoa, bada kontua da atxeen aldiaren ondotik haien guneetara itzultzen ari direla gaur hemen elkartu diren 450 ikasle horietako hainbati tailerra eskaintzen ari zaie Martin Etxauri, Martintxo, Elurmaluta. Ez da izen bat urte Euskal Herria Irratian kolaboratzen, eta oraindik ez dakit nola aurkeztu behar zaitudan. Kaixo, ez dakit, Martin, Martintxo, edo Txo. Edo Elurmaluta. Edo zeinek balio dit. Egitarauan, Elurmaluta moduan ageri zara, zer dela kausa? Bai, ez dakit bere garaian, zeren honekin ja badaramazkigu hainbat urte. Eta bere garaian ala jarri genuen, azkenean Elurmaluta ala dut webgunea ere, elurmaluta.net, eta hori nolabait bere garaian sortu nun, balitz, nire estudioa, nire produkzioetzeak nire gauzetarako, bai, eta hortik dator ere izen hori, eta orduan, tailer hori, horren izenean jarri genuen, esterik gabe. Bideomapinari buruzko tailerra egiten ari zara, seguru asko beste gauza zenbait, hemen aipatu ditugunak, bada ez dakit, aplikazioak, robotika, bideojokoak, jendeak oroar gehiago ezagutzen ditu. Azken boladan bideomapina ere hartzen ari da bere tokia, eta Iruñan ikusi izan ditugu gauzak, baina nola azalduko zenuke laburbilduz oraintxe, zure ikasle batzuek, esan digute, bueno, da marraztea gauzen gainean. Zerbait gehituko zenuke? Beno, bai, nik egiten dudan azalpen soia nola baita hola azkarra bada, proiektatzea dela, baina proiektatu beharrean pantaila arrun batean guk proiektatzen dugula objektuen gainean eta proiektutakoaren forma edo irudi horiek doitzen ditugula objektuaren
geometriari, edo proiekzioa jasotzen duenaren geometriari, bai. Izan, eskultura bat, edo eraikin bat, edo pertsona bat, gu proiektatzen dugu zerbait, baina zertan datzan bideomapina da, gu proiektatzen duguna doitzen dena geometria fisikoari, eta orduan nolabait errealitate digitala eta fisikoa hor nahasten ditugu. Eta hor sortzen da pixka bat historia. Errealitatea areagotzen duzuela, esan ohi duzu. Bai, ala da, noizbait ere bideomapina beste errealitate areagotu beste modu bat da, bai, ala da. Adibideren bat, akaso entzule gogoan euki dezaketena? Bueno, nik badakit hemen Iruñan egin izan dela hor Nafarroako museoan, edo behin egin zen ere hor Carlos Hirugarrenean diputazioan fatxadan egin zen ere, eta, bueno, beste hainbat adibide. Euskal Herria Irratiak egin zuen proiektzio bat, doitu gabe gehiegi fatxadara, baina gure logoa proiektatu genuen lizentziarik ez genuenean. Aitzindari izan ginen horretan, bideomapinaren berri oso jende gutxik zeukan. Bideomapin gerrilla. Bai, hori da. Zer nolako tresnak daude bideomapina egiteko izan ere, jakin badakit horien berri eman diezula, edo irakatsi diezuela hori gaztetxoei. Bai, azkenean bideomapina erabiltzen duguna da, proiektorea ezinbestekoa da, zeren bideomapina proiektatzean datza, eta proiektzio hori doitzean, gero beti ere erabiltzen ditugu ordenagailuak, eta hain zuzen ere, proiektzio hori nolabait manipulatu eta doitzeko behar ditugun aldaketa eta deformazio horiek egiten duten programak edo softwareak, bai? Zerbait esateagatik, aipatuko dut MapMap, hola ditzen da, MapMap programa, askea dela eta ondorioz ere doakoa, eta hor ongi dago zeren oso oinarrizkoa da, oso ongi ulertzen da, eta edonork jaisten aldu. Eta zer nolako harrera ematen dizute, egiten dizute, gazteek? Orokorrean ongi, orokorrean ere nik galdetzen dudanean badakiten edo ezagutzen duten bideomapina esaten dute ezetz. Gero galdetzen dudanean aber inoiz ikusi duten eraikin batean proiektatuta horia batzuk esaten dute baietz. Eta orduan afera da ez dugula oso tailer teorikoa egiten, baizik eta jartzen ditut nolabait lanean, praktikan, gainera pixkat joku moduan, eta orduan normalean ikuste dut ongi pasatze dutela, eta gutxi gora bera kontent ateratzen direla. Egokitu da zu izatea gure azken elkarrizketatua, beraz nolaiteko galdera konklusiboak ere egin beharko ditugu sarean euskaraz jardunaldi hauen inguruan, gainera gurean Euskal Herria Irratian, hain zuzen ere IKT-en inguruko gure kolaboratzailea zara, eta badaukazu begirada oro hartzaile bat gai honetan. Antolatzaile, bai Inigo Martinezek, baita Euskara Bideko Nafarroko Gobernuko ordezkariek ere esan digute, oso garrantzitsua dela ezagutaraztea zenbat gauza egiten diren ingurumari horretan euskaraz eta izan badela horrelako eskaintza zabal bat, baina itxaso are zabalago batean edo unibertso are zabalago batean galduta geratzen dela. Zeiru ipen daukazuzuk, badago ekoizpen bat, badaude referente aski alor honetan, zertan daukagu errena, nonbaiten balin badaukagu? Nik uste dut hor arazoa dela, hori zuk esaten zu, nolabaiteko itxaso bat dela, eta itxasoa oso handia da itxasoa. Itxasoa inglesez beteri dago eta itxasoa ere gazteleraz beteri dago, zeren gainera gertatzen zaigu interneten sartzen garelarik, ez direla bakarrik Estatu Espainoleko ekoizpenak, baizik eta Hego Amerikako ekoizpenak ere gazteleraz daude, ez da nolabait biek interneten egiten dute, nolabait hori dago anglo, gero dago espainolez egiten dana, eta orduan, euskaraz egon badagoen arren, nik uste dut ere falta dela, eta beti botatzen dugu pixka bat faltan instituzioetatik gauza horiek bultzatzea, edo bultzatu izana, edo ez izana, ezta? Baina, klaro, gainerako edukien nolabait kantitatea horren handia da ere, oso zaila suertatzen dena normalean. Gero daukagu betikoa, TikTokek adibidez edo Twitchek ez badu espreski jartzen euskara aukeratzen duzun hizkuntza bezala, eta holako lanabesak sortzen ez badira, edo beste lanabez alternatibo batzuk ez baditu ere sortzen, ez? Hor arresi batzuk ditugu gainditu behar direnak, eta nolabait gauza horiek eskatu behar dira ere, edo saiatu behar dugu egin daitezen. Ni bere garraian Twitter edo Isa
utzi nun, orain Mastodonen nabil, eta Mastodonen bai ditugula hor Euskal Herrian. Pare bat instantzia euskaraz ibiltzen direnak, eta nik egia zen hor oso esperientzia ona izaten ari naiz sare sozial batean non euskarazko elkarrizketak ematen diren nahiko interesgarriak, eta bueno, euskarazko testu inguru batean mugitzen zaren, adibidez, hor. Garai batean txio herria zena, ezta? Twitterren hastapenetan egon zen horrelako komunitate interesgarri bat, egia orain besterik dela dela, eztabaida hori orain ezin zabaldu, amaitu behar dugulako nahita nahi ez, nahiko erantzun konklusibo interesgarria eman diguzu Martintxo Lurmaluta. Eta entzuleok onaino iritsi gara, sarean euskaraz jardunaldi buruzko saio berezi honekin. Bihar lekuta ordu berean topo ginen dugulakoan, adiorik ez, Euskadi Irratiaren konpainian utziko zaituztegu. Egun on guzti